Ongi etorri Sasiordekako laugarren atalera eta laugarren atal honetan, horiz, margotu dugu gure podcast gela izan ere tur bete-betean gaude eta tur bete-betean izanik, goi mailako txirrindulari izandako bat ekarri dugu gurera, ez da Iker? Bai, plazer hutsa izan da, gainera jakindu aurrez gure zalea edo ikusi zen dituela gure bideoa behintzat, eta horregatik poza ere bikoitza da, beraz, ongi etorri, Aimar Zubeldia. Eskerrik asko, gustora etorri naiz, ez? Aipatu dugun bezala lehenago ere, eskertzen da, ez? Euskeraz ere olako kontenidoa eta sortzea, eta gustoz egoten nahi zuen entzuten. Bueno, Aimar, badakigu, turraren hasiera, turra hau grabatzen ari ganean turra ja hasi da, eta turraren hasiera, Bartzelonatik bizitzetik zatoz, ez? Nola banda ez asteburua Bartzelona aldean? Bai, egia esanan pasatu dugu, ez? Asteukera, neko zoramena izan da, Bartzelona bezalako hiri batean turra bezalako lasterketa bat sartzea, ez da lan erreza. Baina, lan egin ahal izan dugu gure bai, gaur egun gainera, Europa munduan nabil, txirrindulariak jasten ditugun enpresa batean egiten du lan, eta turrean genukan ere talde horietako bat, eta beraiei bisita egin, azken orduko badakizue aste bete lehenago ere nazioetako txapelketak izan direla, eta azken orduko txapeldunak izaten dira, eta hor aste bete izaten dugu bakarrik lan egiteko, maillot horiek sortzeko, eta bero ematen ditugu, ez, normalean turren hasierara. Txirrindularitza, ez, utzi duzu profesionala ja esara, baina txirrindularitza moduan bete-betean, ez, hortxe gustatzen zaizun gauza bada, eta modu batera edo bestera hor zabiltza. Ezta? Bai, dudarik gabe, ez. Txirrindularitza utzi nuenetik 2017an, abuztuan izan zen azken lasterketa, Donostiako klasikoan, eta irailean dagoeneko hor negoen, ez, etxe ondo enpresan lanean, gauza asko egiten ditut, ez, sortzen ditugun produktu berriak testeatu, bertan, diseinuan ere, eta, oialak aukeratzeko orduan ere, nire esperientzia bertan jartzen dut, eta gero, euki dezakegun taldekin bilerekein, eta, mila gauza, ez. Eta, batez ere txirrindulari moduan ere kontuan hartzen dituen gauza batzuk ziren, ez? Batez ere, gustatzen dizaidan, azken orduko gauzak eta gauza horiek ondo zaintzea, eta gero nola diren gauzak, bertan nabil, mundu horretan nabil lanean, ez? Gainera nire asmoare hori zen, ez? Txirrindularitza inguruan jarraitzea, agian, etxean egun gehiago pasatzen, txirrindulari bezala asko kanpoan pasatzen egin duelako, eta mundu horretan jarraitu ez, eta hor nabil gustora. Eta zer nahiago, ez? Hori galdera nik uste egin beharrekoa da. Izan ere, txirrindulariek izaten duzu ez, nolabait bi ogibide hasieran txirrindulariak zarete, eta gero beste nonbaitetik jotzen duzu, txirrindulari batzuk txirrindularitza munduan jarritzen duzu, beste batzuk beste ogibide batera jotzen dute. Zeure kasuan, biak probatuta zer nahiago duzu, erretiroaren osteko bizitza edo lehengoa? Argi dagoena orain lasaiago bizi naiz. Txirrindularitzaz eta ertera batez askoz gehiago disfrutatzen dutez. Baina, txirrindulari bezala izan dituan bizipenak eta esperientzia hori nik uste dut, privilegiatu batzuk ere bagela, ez? Momentu txarrak argi dago egoten dira, baina oro har hartuta txirrindulari profesionalizatea esperientzia oso polita da. Eta turra, lasterketa berezia, oraintxe tur bete-betean gaude, ez da gitzuetzat bereziena den edo? Bai, dudarik gabe ez, nik 2000 urte inguruan ezagutu nuen lehenengo aldiz, Euskaltelekin, hain zuzen ere, Euskaltelentzako ere berria zen, eta lasterketa ezagutu nenean argita garbi ikusi nuen, ez? Nire ezagurreak ikusita eta hori zela niretzako lasterketa, ez? Pentsatu nuen ere, zaila izango zelan zerbait lortzea, zergatik, lehenen urtean alde guztiatetik eman zizkigun zaplastekoak, gogoan dut lehenengo astean egun batean abanikoak egon zirela, eta ia talde inigo txaurra guzik, taldeki guztiak azkeneko bagoian iritsi ginen, baina, urte hartan bertan Roberto Laizekak, Luzardienen azken astean, azken egunetan, garaipen lortu zuen, ez?
Eta handik 3 urtera ere, bai Iban Maio eta Bilok han aurrean izan ginen, 5. eta 6. ginez, eta gainera Iban Maiok etapa garen bera lortuz, ez. Baina, hori da evoluzioa, ez, horregatik, ez, gaur egun ere esategun txerrendulu turra ezagutu beharreko lasterketa badela, eta horregatik esaten da, ez. Azkenean pedala irakitea da, urte guztian zehar bezala, baina, lasterketa berezia da. Eta Ibar, nola ikuste duzu, aurtengoa? Pogačar, Binego, Ebenepoel, Seixas orain atera da, 19 urte gazteak guztiak, denak egurrian 2. egunetik, ikusi da hori Bartzelonako etapetan 2. eta 3. etapak atzo eta eren egunekoak izan ziren favoritoen lehia izan zen, eta hori lehen esen ohikoa, ez da nola ikuste duzun aurtengoa. Bai, azkenean zer ikusi asko dauka, ez? Turrak nola diseinatzen dituen etapak, ez? Eta bai ikusten dela azken urteetan, agian lehenengo asteko estres hori ekiditearren edo, jartzen dituztela halako etapa gogor batzuk hasieran, bai sailkapen nagusian alde batzuk egoteko, eta pixka tensio hori jaisteko, ez? Baina, etorreko dira esprinterako egunak ere, ez? Baina, bai, egia zan, aurtengo turra hau oso gogorazi dela, taldeko LGP-ko horrekin, gero Bartzelonan ikusi genuen bukerarekin, eta zesanik ez atzokoa, ez? Baina, agian bukaera esplosiboak dira, ez? Tarteak, nagusian ibiliko diren horien tartean, segunduak izan dira, ez? Nik uste dut ostegunetik aurrera beste lasterketa bat ikusiko dugula, ez? Batez ere Menditzarroiek igotzen hasten direnean esfortzuak luzeagoak dira, eta baina, badirudi lider nagusi Pogačar eta bere taldea izango dira, eta besteek zerbait ezberdin egin berko dute, ez? Min egin nahi badiote. Turmaleten uste duzu hasiko dela, ez? Erabakiko dela, lehenengoko favoritoen artetik zeintzu dauden indartsuago, behintzat, etapa hori, ez? Bai, dudarik gabe, gainera esfortzuak ezberdinak dira, ez? Esan dizu dana, azkenean, atzo bezalako bukaera horietan, minutu bat, 2-3 minutuko esfortzuak dira, eta badakigu eta deiek horietan oso ondo moldatzen dela. Luzetan ere bai, baina, hor gauzak aldatzen dira, ez? Eta nik uste dut beraiek ere, zira-ziratik markatu nahiko dutela, beraien, golpe hori, ez? Normalean ematen den golpe hori, baina polita egongo da, ez? Ikusten da Binegarrek ere ondo prestatu duela, Ebenepoel ere oso fin ikusi nuen Bartzelonan, agian, aurrek urteetan ikusi duenean zertan faiatu duen, hori egitearren edo, eta, gero denan ahotan debidelen Seixak ere, ikusi behar dugu noraino iristen denez. Hasiera honetan bentsat ikusi da, hor dagoela, ez? Izan ditu urduritasun momentuak, zulatuekin eta bar, baina guzti horiek oso ondo salbatu ditu, eta hor daude, ez? Eta, nik uste dut, tur poli bat ikusiko dula. Gainera, gaur egun ikusten ari garen txerrendularitza honekin inorkeztu eskutatzen, hasieratik dena mai gainean jartzen du, eta sofatik edo etxetik ikusten du, oso polita dira ikusten ari garen lasterketak. Alde horretatik esanik ez, gu zaletu ginela Froome eta Sky entrenarekin, eta gaur egungo txerrendularitza azkenean dela. Eta zu tren hori jarraitzen saiatzen, ez? Hori da asko aldatu da, ez? Nere garaian adibidez, horrela joaten ziren etapak, ez? Bazirudien dena oso neurtuta zegoela, ez? Eta urte batzuk pasa dira, eta bazirudien, txerrendularitzako evoluzionatuko zuela, bide horretatik, baina, gaur egun ikusten ari garen gazte hauekin, erabat aldatu da, ez? Lehenokora bueltatu gara, ez? Eta gaur egun ere, datu eta asko dauzkate, ez? Gehiago dakite txerrendulariek, baino lasterketak jokatzeko moduak asko aldatu dira. Ausardia da, beraz, aldatu dena, edo? Bai, eta agian, talde dominanteak ere, horrela jokatu nahi dute, ez? Eta nik uste dut txerrendulariek ere, zer esan handia bukate, beraiek txerrendularitza ulertzeko era hau da, gaur egun bizi duguna, eta zorionekoa gu, ez? Etxetik begira hau. Hori. Ez da git, animatzen zaren, nola, porratxik bat bi hiru, zaten podiuma nola maituko den, edo baditzuzu zure pronostikoak? Bai, nik usan nuke dudarik gabe lehenengo postuan eta jarriko nuke, Pogačar jarriko nuke.
Eta agian, pixkat zerbait ezberdin esatarren bigarren jarriko nuke agian Isaac del Toro, oso ondo ikusi dalako. Guaren bat bikoa. Nik uste izan leikela, bai lan egin beharko du, baino, lasterketa ja puskatzen denean, bukaera horretan nik uste dut berak, horreoteko balioa baduela, baina agian gurpina jun besterik ez dauka, ez? Eta ikusiko dugu, momentu zor dago, ikusiko dugu zenbaitenaino bai behar duten beha taldean, eta hirugarren bine jarriko nuke. Ez ondo. Bai. Nik Del Tororen badut esperantza, baina egia da, Milan San Ramon egon ginenean ikustea, nola, lantzazuen Pogačar, eta gero joan zen 20 kilometroratzea mantxo, hor pixka zalantzak, baina egia da. Beste lasterketa da, turra, eta turrean beti liderra daukasunean taldekidea beti geratu izeten da lehen 10etan, oindala 2 urte edo goratzut Adam Yates ere podiumera igozela, binegok irasi zuen urtean. Eta nik zuk esan dago partekatzen dute zentzu horretan, nik uste dute Del Toro... Eta batez ere, azken lasterketan batez ere, Dauphine edo honen izen berria dauka, baina hor ikusi genuen bezala nola ibili zen, ez? Ikusi dugu mendatea handietan ere ondo moldatzen dela, eta taldeak ere eukin nahiko dugu, ez? Azkenean taldekide bat horratzean eukitzea nola baiteko ziurtasunare ematen dio Tadeiri, berak ere bere dudak izango dituela, dudari gabe, eta hori da nire pronostikoa. Uare ondo ikusten dela, eta Adam Yates berak egiten gandu bere lasterketa, zuk esan dakoa. Zentzu horretan, galdera 6az, 5 lehenengoetan bai, egongo da lertzeko aukerarik. Ikusi behar da, ez? Egia esan, denon aurretikan asko hitz egin da honetaz, ez? Lehenengo turra egokia den berarentzako, 19 urte izan da turrera jutea lehenengo aldiz, agian hobe izango zela Espainiako itzulian edo giro batean probatzea. Bere taldeak frantziarra izan da, bere taldeak hola erabaki du, berak ere nik uste zer esan handia izango zuela, norbaitek ondo egitekotan bera izan leke, ez? Erakutsi du urte guztian zehar, zelako maila daukan. Nik uste dut, momentu txarrak ere etorreko zaizkiola, baina, lehenengo egun hauetan, ikusi dut oso lasai da biela, izan dituelako, Bartzelonako etapan momentu txarran izan zuen zulatua eta nola kudeatu zuen, urduritasun momentu txarra zen oso, eta gainera lehenengo igoeraterik oso gertu, eta sartu zenean igoerara orduntxe hasi ziren, eta gero aurrean agertu zen, ez? Eta nik uste dut horrek asko esan nahi duela. Bueno, zu, beste txirrindularitza mota ateti bezatoz, zu gaio zinen 1977ko apirilaren batean, oker ez banago, hala da? Hala da. Egun hortan bukatu zen urte hartako Euskal Herriko itzulia. Eta irabazle izen Jose Antonio González Linares Cantabriarra. Horrek, ez da ezaguna, baina errekorra du, itzulian kontadorrekin batera, itzuli gehien irabazi dituen pertsona da. Zuk segurazki zenuen, bera bizikleta gainean ezagutuko, baina gero pertsonalak uste ezagutu nela, bai, ez ezagu nuke. Eta nire galdera da, zein zan ez, zure gaztetako idolo hori edo jarraitzen zenuen txirrindulari hori? Dudari gabe Miguel Indurain. Nik txirrindularitzarako kontzientzia daukanetik, bai, gogoratzen naiz herriko jaietan eta lasterketan ateratzen ginela, baina gero xeago Miguel Indurainek irabazi zituen 5 urra jarraian, ez? Eta bere ikuste genuen idolo moduan. Marino zalea ere banitzen, nik uste dut Euskal Herriko osoa garela Marinoen zalea, ez? Nola lortze zituen garaipenak eta Marino zalea ere bai, baina batez ere Indurain. Eta etxean, ez dakit norbaitu izan zenuen bultzatzaile, ez? Txirrindularitzaren aukera... Bai, txirrindularitza aukeratzeko kirol bezala nik uste dut gaztek norbait eduki dutela beti inguruan, ez? Edo osabaren bat, anaiarreben bat, aita, ama baten batez, nire kasuan nire aita zikloturista zen, igandetan ateratzen zen bere lagunekin, eta nik uste dut horregatik. Gero hepatiti batek izan zuen erruanik lehenengo bizikleta, lasterketako bizikleta edukitzeko, oain egun ditzen demora luzez, eta konbentzitzeko geldik egoteko bizikleta baten arrazoia izan zen, ez? Eta ura oparitu zidaten, eta usurliko txirrindularitza eskolan hasi nintzen. Zu hasieratik aldapagora ikusten zenuen zure burua egokien? Edo gaztetan bazenuen igual profesionaletan ez zenuen puntxo hori
Ez, eta ez dut behin izan, nik uste dut hori jaiotze ez dela, ez? Hori fibra azkarrak dituzu edo ez dituzu, ez? Eta nire kasuan urte asko eta kategoria asko pasa ziren lehenengo lasterketa irabazi nuen arte, ez? Batez ere bai industrialdetan eta gaztetxoak hor dabiltzanean hor azkarra denak irabazten du, ez? Normalean diferentziak ez dilako markatzen, ez? Eta urte asko pasi ziren, niri bintzat luzin zintzen lehenengo garaipena lortu arte. Izango nuke, kadetetan izan zela lehenengo aldia eta segurazki zikokrosean gainera. Begira, eta ziklogrosean gaztetan hilbilitzako orduan. Bai, gure txerrendularitza eskolan usulikoan ohitura zegoen, ez? Denboraldia hala egiten zen, eta gainera bagenituen bizikletak, lehenengo hasteko, berria erosia horretik, eta gainera neguan horrela prestatzen genuen. Nik uste dut gainera egokia, gero urte batzuk etorri ziren agian bai kategoria handiagoetan edo gorago kategorietan uste ez zigutena egiten, baina nik uste dut gaur egun ere bueltatu dela. Batez ere txerrendu Mathieu van der Poel, eta hauek hor dabiltzalako eta ikusten delako egokia dela, ez? Izan kompatibleak dilera bintzat, ez? Bi disiplina diferente horiek. Eta, debuta, Euskaltel Euskadiren eskutik nola ez. Azkenean, zure garaian be eskertuko zen alako talde bat izatea, profesionaletako katapulta bezala balio izan zuenak. Ez dakit zuretza zer zen, ez? Euskaltel Euskadirekin, maiot naranja hori janztea. Ni pasan itzanean oraindik ez zen naranja, ez dakit zuek ezagutu zenuten. 2 urte izan ziren. Euskadi bakarri zen lan. Ez, Euskaltel Euskadi zen, baina hemen 0,50 ematen genuen. Urte batean urdine, urrengo urtean turkesa izan zen, 3. urtean bihurtu zen laranja. Ni 98an pasan itzen, eta urte hartan hasi zen, ja Espainiako itzulian, aurreko Espainiako itzulian sponsor bezala eduki zuten Euskadi taldean, baina lehenengo urtea 98 izan zen, eta kasu hartan 2 gipuzkoar, 2 bizkaitar eta 2 arabar pasa ziren. Gipuzkoarrak Alberto Martinezetan izan den ginen, bizkaitarrak Txema del Olmo eta Gorka Gerrega goitia, eta arabarrak Joseba Beloki eta Aitor Quintana. Sortedunak izan ginen, zergatik, 6 gazte pasa ginen, baina, handik aurrera nik uste dut horrelako talde bat egukitzak oso garrantzitsua izan zela Euskal Txerrendularintzako urte oro aukera txerrendulari askok izaten zuelako, ez? Historian zehar begiratzen bazu 100 eta piku gaztek edukigu suertea, horrelako talde bat edukitzea Euskal Herrian, profesional izateko aukera edukitzeko, ez? Eta, debute itzule handi batean, begiratu dudanaren arabera, 2000 urtean iritsi zen, beranduziago. Behintzat, seizaz bezala, ezinan turrean hasi zinen Espainiako buelta bat egiten, eta 10. amaitu zenuen, zure zailkapen nagusirik honen Espainiako itzulian urte hartan. Lehengoko urtea eta 10. eta ordutik. Hori da, ez? 12 aldiz egin duzu Espainiako buelta, ez da 4 aldiz egin duzu gauza bat. Bai, baina, gero etortzen normalean beti turraren ondoren, ez? Eta turraren ondoren errekuperatu eta Espainiako itzulian egotea ez da erreza. Nik horrela nahi egon nuen, urte batean Giro eta turra ere egin nuen. Bai. Urte batean bakarrik. Behin bakarrik. Gero datozte danak. Zerbait aldatzarren egin urtea, baina beti horrela izan zen. Lehenen urtean akordatzen naiz, gainera, erloju batekin bukatu zen, eta jomuga bezala izan zen, ez? 10. lortzea. Esperientzi polita izan zen, ez? Baina ikusi nuen, 3 astetako lasterketa bat zeharo ezberdina dela, aste batekin alderatuz, ez? Hor, galdera egin behar da. Zergaitik, ez? Ez zenuen aldatzen turra gogoko zenuela badakigu, baina, ez da turra egin dezakezu eta aurretik giroa edo buelta ez egin, edo... Aurten gehiago, aurten 8 daudela girotikan turrera bazen.
Nik urte batean, gaina taldeak proposatuta saietu ginen zerbait ezberdin egiten, ikusteko ere, ze gorputzak baino, batez ere denboraldi hasieran niri asko kostatzen txerrendulari banitzan, ez? Nik uste dut badituela gorputz bakoitzak bere biharritmoak, eta nik egiten nuela, gehiago entrenatu, gutxiago entrenatu, urte hasieran eguraldi txarrarekin da asko kostatzen egitean. Gero esperientzia hartzen zuen zuen bezala, aldatzen dituzu gauzak, ez? Kanpora jun, Kanarietara, edo... Ua, etur, ez? Gauza ezberdinak egin, eguraldi ona bilatzen, estimulo ezberdinak lortzeko. Baina, gure kasuan orduan, baliabideak ez ziren gaur egun daudenak, eta asko kostatzen, baditut emaitzak, ez? Urte hasieratan, akordatzen naiz, Mallorcan ondo ibili izan, Murtziako itzuliare asko gustatzen zitzaidan. Euskal Herriko itzuliren bate badut nahiko ondo eginda, baina 5. postutik bera behin ere ez. Eta horregatik, ni beti izan nuen nire gorputza maiatzetik aurrera, beste klik bat bezala egiten zuen, eta hasten zen funtzionatzen. Denboraldia da, eguraldia baino gehiago orduan, edo? Bai, baina nik uste dut zerikuria zuela, eguraldi onak nire gorputzareko. Egun hauetan nahi dira aipatzen, zurrezko beroa egiten nahi duela turrean, ni desiatzen horitzen ditzen. Osea, nik nire gorputzak beroa asko aguantatzen zuen, eta batzutan esaten nuen, ostaz, zelako beroa, ez turmaleten gora, eta besteak ez doaz ondo. Tropelako nahita egon gera begira datu horiek. Ala nola, Lener Van Helmet ikusi dugu bero gizona dela eta beroarekin ibiltzen dela ondo. Eta horregatik aukeratu du. Eta beste batzuk, beroarekin baino euriarekin ibiltzen dira ondo. Hori da. Eta nik aldiz, eguraldi txarrarekin, gorputzak kokildu, edo, asko jasaten nuen, ez? Eguraldi txarra eta hori banekien. Batzuk esaten dute, Euskal Herriko izan da nola leike hori, ez? Baina, nik uste dut hori jaiotzez datorrela, ez? Bakoitzak, hor barruan zer daukan, eta gaur egun horiek entrenatzen dira, ez? Beroan entzako entrenamentu bereziak eta egiten dituzte hori de jakinda, ez? Onurak badituela. Baina, gure garaian ez dauden horako gauzak. Bueno, Amasei Itur eta Euskaltel Astanan urte bat, eta gero Radio Shakera, gero horra, Astana Armstrong egon zen, eta gero Armstrongen bueltan, sortutako taldea, gero Trek bihurtu dena, Radio Shaketik Trekera egin du biblida, 3 talde horietan ibili zara, baina galdetu nahi zut, lehenengo, Euskaltelen urte horietan izan ere, bazen ez, hor Jan Ulrich, Armstrong ibiltzen ziren beste batzu baino indartsuago, baina gero Euskaldun kantitatea aldapa gora ondo moldatzen zena, ez bakarrik Euskaltelen gero Joseba Belokik podiumak ditu turrean, Zuzeu, Laisekak etapa duturrean, Iban Maio, turreko, aldapa gora turreko pelotoi baten, 10 txirrendulari eta 3 Euskaldunak, 3 edo 4 Euskaldunak ziren. Urte haietan, ez da, zeloraldi izan zuen Euskal txirrendularitzak, ez? Baina sekulako izan zen. Adibide garbia dela, ez? Ze garrantzia duen talde bat eukitzaz. Agian, Euskaldi izate iritsi zen mailara, ez da erreza, batez ere gaur egun txirrendularitza norako presupuesto handiak behar direlako. Baina, gu pasa ginenean talde, nahiko txikia zen esango dugu, ez? Lehenengo aldiz turrera joan ginen ere, gonbidatuta joan ginen. Kasu aurten Kaja Ruralen adibidea izango litzake. Eta esan dizutean bezala, gainera lehenen urtean joan, eta zaplasteko asko jasen dituen, baina, etapa bat ekarri genuen. Ez dakit, nolabait, generazio batzuk baginen hor, horrelako erraminta bat esango dugu behar genuena gure balioak erakusteko, eta urteen poderioz taldea hasten joan zen bezala, presupuestoan ere gora egin zuelako, gu ere asko hasi ginen, ez, txerrenduariak, eta hor daude emaitzak, eta hor 2000 eta 6, 8 urte horietan noraino iritsi zen eta zelako ambientea eta sortzen zen turrean, atmosfera hori bizitzea gainera, barrutikan oso polita izan zen. Eta gero, orain ja ez dago bueltureko talderik Euskal Herrian,
Euskaltel badago Caja Rural Nafarroan, badago Kern Pharma, badaude taldeak, arro biralen hori egiten dutenak, baina nola ikusten duzu Euskal txirrindularitza agian lehengo maila horretan ez dago, badaude txirrindulari gazteak, badago Rigor Arrieta, badago Markel Beloki, badaude agian orotariko txirrindulari gehiago, ez? Jon Barrenetxea, adibidez, etortzen zaigo gora, Urkare Gibera. Ez dakit, nola ikusten duzu Euskal txirrindularitzaren etorkizuna? Bueno, nik uste dut beharrezkoa dira horako taldeak egotea, zergatik gaur egun, bai afizionatu maila edo junior mailatikan World Tour batera salto egiteko, gauza handiak egin behar dituzu maila horietan, eta salto oso handia da. Eta horregatik nik uste zubilan moduan behar direla horrelako taldeak, bestela bidean txerrenduari asko galdu ditugulako. Gainera, gaur egungo txerrendularitzan globalagoa da, leheno baino, hori argi dago, eta zaila da, ez? Azkenean mundu guztiarekiko konpetitzen dezu, eta beharrezkoa dira. Batzutan ulertzea ere zaila egiten da, ez? Eta hori da behien bizitzeko modua ero talde horientzako momentuz bai, handiagoak egiten ez badira, hori da, ez? Eta nik uste dut horretaz ere talde horiek arre hon berko luketela, ez? Azkenean txerrendularitzan formakuntzan jarraitzen dute, eta Igor Arreta da kasu, ez? Bera, Genparma taldean egon zen, eta segituan egin zituen pauso horiek, eta bezalako talde bat beregan fijatu zen, ez? Eta asko nik uste dut aurrenantzan ere, kasu asko ikusiko ditugula horrelakoak. Gainera, uste dut, ez da hit, Euskaldunen kasuan beti izan diela txirrindulari batzuk egoste geldokoak, ez dirain askar etorri, eta gaur egun badago, ez, hori sentsazio hori, zuzenean 20 urterekin goi mailan eta lehiatzaena, baina begira Alex Aranbururen emaitzarik onenak 30 urteren bueltan, ez, ari da lortzen, eta nordaki, ez, Markel Beloki eta Igor Arrieta bagian hemendik 5 urtera, orain baino gehiago ibiliko diren sentsazioa badut nik behintzat. Batez ere federazioek eta agian Euskal Herrikoak badukatela, ez, zalantza hori, ez. Gehiago pixkat azeleratu edo zerbait aldatu behar da gu ere mundurekiko batera jartzeko edo gure bidean jarraitu behar dugu. Zalantza hori da, ez? Zalantza hori da. Hori baina handiagoa da futbolekoa, futbolean ere berdina dela. Eskolarretan bai, baina federazioak ez du bideratzen. Karo, nik uste duda hori dela, ez? Eta argi dago txerrendularitzare pixkat nik futbolizatu edo deitzen diot, ez? Azkenean futbolak nik uste dut pauso hori emana daukala. Eta txerrendularitza bide horretan doa, ez? Batez ere, azken urteetan alde horretatik asko alde dira. Baina zein den hobeagoa ez dakigu. Nik uste dut urte batzu pasa behar dutela ikusteko zein dan jasangorre dagoa txerrendularekiko, zergatik nik uste dut orain hain 19 urterekin pasatzen direnak nire kasuan moduan 40 urterekin bizikleta gainean profesional moduan behintzat ez ditugula ikusiko, ez? Azkenean urte asko dira, eta segurazki bidean beraiek buruan zeuketen emaitzak lortu dituztela eta lehenago ikusi ditugula retiro hartzen. Bide horretan, Amasei Turrera ez dakit gaur egungo txirrindularirik helduko ote den, ero gainera egutegiak ere aldakorragoak badira, agian honenak bai doazela Turrera Pogačar esaterako, baina txirrindulari gehienek ez dute Turrera urtero joateko, ez dakit, ohitura hori ere pixkat aldatu da, egutegiak aldatuz joaten dira, ez dakit, agian beti berdinera joatea eta ez da egite. Esan duena, nik uste dela lorpenak edo tik berde hori dela egin dezu eta guazen gauza dezu. Bai, eta kasu batzutan ikusten ari gara, bai, agian, Pogačar, hain alde handia dago, ez, urrengokiko, txerrendularitzeok hartu dituela erabakia ere, ez? Guazen beste kalendario alternatibo bat egitera, ez? Nun Pogačar ez dagoen. Agian horrela, garaipenen bat lortu lezaket. Alde horretatik, zuk nahiago izaten zenuen Turrean behintzat, sailkapen nagusia lehiatu,
eta etapak sakrifikatu, ez da egite, iesaldi gutxitako txirrindulari izan zinen turrean behintzat. Bai, agian taldetik ere bai hori zigetzen zitzaidalako ere bai, ez? Eta bueno, bai, batez ere nere gero bigarrengo gaztaroan esate dut batzutan, baina ez dakit nolabait esatarren, batez ere trek inguruan ibili nintzenean, beste modu batetara hartzen dituen turreak, ez? Baina, bueno, sartu naiz ere bai, agian gogoratzen dut urteren batean lehenengo gugunetan hain ondo ez egon eta iesaldi bati esker, berriz ere sailkapen orokorrean bueltatu eta gero iraun, ez? Baina, bueno, taldetiko eskatzen zidan, nire zagorrak ikusita ere, garaipen bat lortzaz, noiz baiti ibili naiz gertu, baina, bueno, kostatu izan du zait beti, ez? Gaur egun, ez da, agian beti izan da, txirrindulariak bere baitan nahiago izaten duela etapa garaipen bat 6. postu bat, baina behintzat kanpotik bueno, lehenengo aldiz dudago jarriko nuke, ez lehenengo aldiz turren batean lehenengoetan egitea polita da, baina bueno, gero nik orain atzetik begiratu eta urteak pasa ondoren aldatuko nituen. Nire lehenengo 5. postuarekin geratu eta urrengoak etapa garaipen batzuk, baina aurrera joan da eta... Egingo izu galdera gaur ETVn irratean entzundakoa. Etapa bat edo turreko maillot egun batez? Ez da, nik uste dut etapa bat agian, hori historiarako geratzen den gauza bada. Beste ere geratzen da, baina nolabait benetan geratzen dena azken egunekoa da, ez? Erantzunak hortik joan dira, egun batean esnatzen zara, izpilura begiratu eta badut maiotoria, baina egia da gero etapak luzaroan irauten duela. Argi dagoena da, turrean egiten duzuna, edozein horrelako gauzak izugarrezko jartzuna du, mundu guztira edatzen da, eta bueno, gaur Torsten jarri da lider eta urrongo eguna berantzako oso komplikatu izango dira. Berandugo iritsiko da, besteak baino berandugo iritsiko da hotelera, eta bueno, ondo organizatu beharko du bere eguna urrongo egunetan. Bueno, nik zera galdetu nahi zuen, ez dakit, bueno, gauza gakina, falta izan zaizula hori, etapak, irabaztea, puntu hori, nik gogoan daukat, bueno, nik behintzat, Aimar Zubeldia goratzen dut treken. Euskal Teleko ez dut gogoan, zen ni 2001an jaio nintzen, orduen ni txirrindularitza ikusten hasi nintzen, 2011 urtearen bueltan, eta nik goratzen zaitut treken, eta gogoan daukat 2015an bueltako etapa bat Riazan amaitu zena, eta Rotxek, hor ikusi eta Aimar Zubeldiaren ibilbidea laburbiltzen duen etapa, ez? Postu honak mordoa, garaipenak gutxi, eta hor ez dakit txirrindulari bezala horrek frustrazio puntu bat ematen dau. Hori da nire galdera, ez? Ez daukot bestik daukon errematerako... Nik onartu neukan, nik argi neukana da irabazi beronon, kasi barrak iritsi berenuela, ez? Irabazia ditut, afizionatu bezala garaipen baten batekin iritsita, baino... hori ala zen, eta nik onartu neukan. Baina, nik uste dut hori baino komplikatu da, ez? Telebiztan ikusten duzuna, nik gogoan daukat Espainiako itzuli hura, ez? Espainiako itzuli honetan hanka oso nahi dituk, eta baina, argi neukan, eta ni taldeari esan nion. Nik zerkapen horregako bestera batera jokatu itzuli honetan. Eta iesaldiak nahi nituen bezala hartzen dituen. Gogoan daukat Asturiasen beste, hoi baino lehenago beste iesaldi batean sartu nintzela, igoera batean bukatzen zen, eta azken kilometroan harrapatu zidaten. Gertu ibili nintzen. Bai, hori gogoan daukate. Nik uste dut puritok irabaziduela etapa. Bai, baina urte beranduago... Urte berdina zen. Hori izan zen, Rotxerekin iritzen izan, bigarrengo iesaldia izan zen. Bai, eta nik uste dut txartua paso nuen azken kilometroak ez zituen bukatzen, zomoldeak telebistatik ikusten eta mundu guztiak. Baina argi, eske gogoratzen dut, oso ondo gogoratzen dut gaina, eta berak lehenago talde hartatik lehenago izin zuen, eta ni atzetik etorren ditzen, akordatzen naiz, goraka pixkatere tensatu niola, baina ikusi nuela, berak badaki ni baina azkarrago dela, nik beraka banekin jetxiera ere baineko komplikatu zen, eta, ez du aldin baten edo sartu nion, beraka, kurba honetan sartuko naiz, eta, ateratze baldin bada ondo, eta, baina, bakoitzak bere eta badakit, eun espeinetatik 89 irabaziko zidala, baina, probatu berra dago, ez?
Eta gero, itzuli honetan, oraindik azken bigarren egunean ere bai, Guadarramako etapan, berrez edizaldia hartu nuen. Eta baina, bueno, egun horretan plazak, lehenago, iesaldia hasi eta belara ies egin zuen, eta berak irabazi zuen. Hogeta bat, etapako lasterketa batean. Eguna joan eguna etorri horregotea. 6garren, 5garren, 7garren. Jakin, ez dozula irabaziko. Ze frun bat badago eta aurreko zenan Armstrong bat, bakizu, eurek iraziko ondo bidean, ez badira erortzen, eurek iraziko dutela. Eta egunero jaiki, eta aber nolo zerta guantetan duten, hauen erritmoa. Hori mentalki nola eramaten zenuen? Ez da erreza, nik esate dizut LGP-ko bat, 21 bat egunez psikologiko kontatzea ez dela erreza, ez? Loak entzen du, ezin dezu faiatu, taldeari horrek ere balio dio, Euskaltel bezalako talde bati, apal bati, txerrenduari bat, generalera begire egotea, eta lehenengo 10etan egotea, garrantzitsua da. Horrek esan nahi du, kotxea ere bai lehenengo postuetan doala. Edo zer gauzetarako, etapa batetarako, edo 1000 gauzetarako. Eta, beste txerrendurak dituzu bai, garaipena lortzeko. Ila talde guztiak horrela bideratzen dute. Batzuetan oso argi duten da, ez? Inorrez baldin baukazu generalako, denak etapatera doaz, aukeratu egin behar dira. Baina, hasieratik, beti egoten da talden batean, batek, zelkapen horrokorera begira egon behar duena. Loa ipatu duzu, eta zentzorretan asko entzun ditut giroak korritu dutenak eta esan dutenak. Ez mentalki, enoa berriro 21 egunez nire burua exigitzera. Arazo desente izaten zen dituen loarekin? Argi dago, turra bukatzen doan bezala, neke ere jasaten hastentzera, eta gero norberak bere buruarekiko jartzen duen presioa, ez? Vale. Zu hor zaude zailkapen horreko geran 5. postuan, eta, ostras, eta bihar Turmale eta Aubizk eta beste bat dituzu, eta, ostras, hori barruan eraman berda, ez? Eta goizean esnatzen zera, tente jartzen zera hoietik jekitza tente, eta autotxekin egiten duzu, ez? Ostras, zenbaterako hanketako mina haukat. Norbeak txek bat bezala da, ez? Ostras, gaur ber, eta etapa hasten da, eta psikologikoki norberak ere goren behar du, ez? Eta momentu datorrenean ere bai, antzaude Turmaleten behian, eta venga, 18 kilometro. Badator. Eta, ostras, autokonbentzitu ere bai, norbeak bere burua animatu, eta, bakoitzak bere estrategiak ditu, ez? Beste batzuk ere antzare biliko dira, esan? Claro, bai, eta, baina horre irabazi bertzaio. Barkatu etetea, baina zentzorretan, orain okurritu zaiten galdera, Rotxe eta zurea. Bazoazte, izketaldia badago, horra adibidez Enrik Masen ezaguna da, zuk nola dituzu oroitzapen horiek? Nola hitz egiten da iesaldian edo... Badakizu berak hor iniziatiba berak eman behar duela, ez? Bera da azkarragoa, azkenean denak ezagutzen gara, ez? Eta badakizu zein den azkarragoa, eta niri kasu horretan bai interesitzei da pixkat, bera urduri jartzea ere bai, saiatu nintzen beraka, akordatzen naiz bera jaitsi eta gero ere beste repetxo bat ere basola, pixkaten zatu, eta bera urduri jartzen saiatu, ez? Erroren bat egiteko, baina, kasu horretan etzan geratu, ez? Berak ere maixuki jokatu zuen. Nik, bukatzeko baitut pare bat galdera. Txirrindulari profesionalizatetik aratago. Izan ere, txirrindularitza ez tozu utzi, gravelean ere ibili zara, martxa zikloturistetan hor zabitz, kebranta huesosa dela, ez dela, goko duzu, ez? Leia baina pixkat eukitzea arrori... Nik esango nuke norbaren burua probatzea, eta argi dagoena da, ni 20 urtean fizikoki nolabait ikusi naiz, ez? Eta gustatzen zaitera, azken 9 urteetan bat norbera ondo ikusten. Denbora daukat, gogoko dut, nik 2017ko abuztuan txerrendularitza dut zinen, ez nuen behar izan 15 egun hilabete bat deskantzu bezala, nik banekien zer egin nahi nuen, privilegiatu ere izan, ez? Nik aukeratu nolako, nik hemen hau izango da nire azken lasterketa, Donostiko klasikoa, taldeak aurretarako aukera eman zian bai, eta esango deu, nolabaiteko duelo bat edo txerrendularikeko pasatu nukala, ez? Hor eukidezak ezun bola hori, desegin da zegoen.
privilegiatu esaten du, zen badira lagunak lesio baten medio edo kontratua amaitu zaidelako, bukatu zaidelako bere kilo bizitza, ez? Eta batzutan derrepentean etortzen da, ez? Modu itxasoagoan. Nik uste modu itxasoagoa dela, ez? Eta ulertzen dut ere jende horrek nolabaiteko tarte bat, deskantsu bat edo behar duela. Batzuk urte bete pasatzen dute, bestatzuk urteak, baina normalean jendera bueltatzen da, ez? Eta hori da polita, ez? Nik uste dut hori bidea disfrutatu gula, txiki-txikitatik izan gara profesionalak izan ditugun umeak, txerrendulariak, eta sortedunak izan dira lortu dugulako, eta bukatu ondoren ere normala da bai jarraitzea, ez? Eta gainera aparte gero osasunerako nik uste dute bai, zu goi mailako kirola egiten onzera hainbat urtetan, nik uste dut hori progresiboki bai, pixkanaka joan berdela jaizten, ez? Cooldown edo esaten dena. Zentzurretan hau pazuek, eta ez futbolariak golpera puzten direnak, edo futbolak golpera uzten dutenak, Eta profesionalak ez direnak ere hor dabiltza, profesionalizan nahi horretan, nik bizikletan irtetzen nazen bakoitzean ikusten dut pertsona bat, maiotorekin HZ Imartzu beldiak zikloturista probako maiatzean izaten da. Hori da. Ibilbide oso politxa. Karo, zikloturista proba gera goraka doaz, jendea azkenean gogoko du, ez? Bai, kasu hau sortatu zen, ja azken urtean, aktibo negoen urtean, alako omenaldi bat egin ziretean, Zarozko zikloturistak antolatzen zuten proba honetan. Historian zehar, izen ezberdinak izan ditu, ez? Gogoan dut, lehenengo sortu zenean, Zarautz Gernika Zarautzela, gero ondoren, beste klubeko beste baten izena ere zuen. Eta, 2017an omenaldia egin ondoren, baten bati okorretu ditzaien, polita izan litekela de bain nire izena edo ematea, probari, eta hor gabiltza, ez, buru belarri. Ulertzen dugulako, nik klubeko partaide naiz, eta, probatara joten magara, norbaitek antolatzen ditu, ez? Eta guk hori eta gozatzeko guk ere, baten bat antolatu beharko genukela, ez? Eta, hor gabiltza buru belarri, ez? Nik uste dut probak gora egin duela, jendea gustura etortzen da, eta, zerbitzu onda ematen dugu, eta, horrek asko asebetetzen gaitu. Euskal Herria leku polita, bizikletan ibiltzeko, kebranta hueso zeitera joan beharrik ez da leku politzak dudari gabe, eta bai egia da, bai modalitate ezberdinetan, ez, probak asko daudela, baina, nik uste dut kirolean oroar, ez, mendiko lasterketetan ere asko sortu dira, eta nik uste dut, kirolak oparoa dela, ez? Nik uste gazteek askotan itzen gora egin duen gauza badela. COVID-at geroztik gertuko kirola bihurtu dela. Agian ez zaletzeko, txirrindularitzara, hor Tadi eta Jonas dauek ari dira lana egiten, baina bai ibiltzeko garaian. Dudari gabe. Nik azken gadea bat badut, aita zara, eta alaba daukazu hor txirrindularitzan sartuta. Ez da, aita izatetik... Orain, seguraziki hobeto ulertuko dituzu zure aita eta ama, bere garaian. Dudari gabe. Nola bizio zu aita ikuspegitik? Egia esan, hori bai argi eduki duela beti, txerrendulari izateko aukera edo asmoa beragandik atera berzuela, ez? Nik uste kilola hau sakrifikatua dela eta norbaiti obligatuta edo jezarrita ezin dela aurrera atera, ez? Eta berak eskatu zuen etxean, Zarozko klubean apuntatu nahi zuela, eta hor dabil, ez? Eta nahiko ondo dabil gainera, junior mailan dabil gaur egunean, eta nik beregan nire buru ere asko ikusten dut, nik nola bizi izan nuen eta orain bereari ikuste dut, eta gainera urte oso politak dira, ez? Eta, nik uste dut, gainera pentsatzen dut, bera ere sorte duenan, ez? Aita bat eukitzeak, txerrendura izan dakoa, konsejoak emateko, ez? Baina, bate bat kirola egitea, ez? Nik uste dut, gaztentzako niri txerrendularitzak kirolak, nola nahi zen asko eman dit, pertsona bezala sortzerako moduan, eta beste alabate badu, arek eskubaloi egiten du. Eta berdin laguntzen diogu, ez? Eta batez ere, beti esaten dugu, ez? Bai nire emaztea kirolean ibilitakoa da, eta nik uste dut, kirolean asko sinisten dudala, pertsona bezala ematen dizkizun baloreak, eta hori bizitza guztirako balio du. Zentzorretan, eskubaloia egiten duen alabak, aita bezala ikusten zaitu.
besteak aita bezala edo txirrindulari bezala. Hori berari galdetu beharko zenioke, ez? Bai, izaten digura, bueno, batzutan aita moduko elkarrezketak, beste batzutan aita eta txirrindulari hori bat bezalakoak. Baina, bueno, haserraldiak bai, ez? Agian batzutan, kasu egiten dielako eta bestatutan ez duelako nahi egin. Baina, bueno, azkenean hori polita da, ez? Eta berarekin kirol bat izatea, nolabaiteko unio bezala ere, alaba batekin oso polita da, ez? Berarekin atera, errepidera, eta hori oso gauza polita da. Fibra aldetik behintzat, motelak, azkarrak, horre erentzi hartu aldu? Amaren fibrak baditu, zergatik, irabazi izan ditu esprintean, eta, azkenean kombinazio bat, agian urrengo generazio hobea dator. Behintzat, hori. Baina behintzat, aitak eta alabak aman komunian badutela zer. Bai. Bueno, Iker, zure da hitza. Bale, esan dakoa, betiko formatua, 8 txirrindulari, zure ibilbidean noizbait, zurekin gurutzatu direnak. 2000 garrengo urtea, mendarotik mendarora, 21 kilometro, eta zure lehen garaipena, Aimar. 7 segundugatik, Ulrichen atzetik bigarren geratutako bati irazten diozu, hain zuzen ere, dala Igor González de Galdeano, erlojupeko espezialista handia izan zen, eta hain zuzen ere zeu aurretik. Ze oroitzapen dituzu, lehenengo garaipen edo egun hartaz. Bai, gogoan daukat, ez? Gainera, goizetik gogoan daukat Bilbon hasi zela etapa eta Mendaron bukatu zela. Garaietan euskal bizikletak bi egun bat izaten, erlojupeko egunean bi sektore izaten zituen. Goizekoa hor irudian ere ikusi dugu, Aitor Garmendiak irabazi zuen, ihesalde batekin. Vale. Eta agian izan liteke, bai, Aitor Garmendia nire ezaguerrek zituen, o nik bere ezaguerrek zituen moduko txerrendularia, ez? Berak agian garaipen gehiago lortutakoa da, baino beti bakarrean ere bai, ez? Eta arratsaldean gogoan daukat, ez? Ni gainera neko bukaeran, baino ez, favoritoen azken momentuen lehenago ateran itzen, eta ondo ezagutzen nuen erlojupeko bazen, Mendarotik atera, Kalbario igo eta gero mutikura jaitsi debara eta bai, hori da, ez? Gainera, haizea joterakoan kontra egon zen eta etortzekoan alde, ez? Eta topera egin nuen, ez? Eta batez ere Kalbarioko igoera esaten zidaten kotxetikan denbora honena markatzen ari ditzena eta baino feelingak sensazioak ere oso nahi izan ziren, ez? Orduan ez genukan potenziometro da olakorik, bai pulsometroak eman gehiagula, eta ni arekin pixkat neurtzen itzen, ero, bintzat luzean jokatzeko, eta gero 7 segundu batik irabazi nuen, ez? Urte harretan lehenengo gunetikan gogoan daukat, iesaldi batean joan itzela bakarrik, Iruñean bukatzen zen, hasien ez ondo gogoratzen, baino gogoran dut agina eta aritxulekin neutralizatuta pasa genituela errepide oso gaizki zegoelako, baino gero belateko mendatean aurrera egin nuen, eta azken kilometroan harrapatu ziren, Zizurren bukatu zen, Iruñean ez Zizurren bukatu zen, eta sentsazio oso honekin hasi nintzen, ez, itzuli hura. Eta, gero batez ere larun bateko etapan, lider jarri nintzen. Egun horretan ez nuen oso ondo egin ere lehenengo aldia eta urduitasunak, eta Maiota gordea? Bai, maiot hori etxean gordeta dago, bai. Vale. Erlojupekotan eta orduan defendatzen zinela, Bai, ondo egiten dituen, bai, kategori txigoetan, junior mailan ere, Gipuzkoako itzulia berretan irabazi nuen, lehenengo urtean ere lider erlojupeko irabazita jarri nintzen, eta pistan eribilia naiz, Espainiko txapelketa jasarpenean eta egin ditut, eta beti izan ditut zaugarriak horretarako. Vale. Domekan igo nuen Kalbarionik. Eta? Izena ondo dauka. Kalbario. Eguzkia joten badu, mutrikotik gora baina egon hemen. Ni dakidana, Laizter Malenak direla, eta aurten 7 egunez izango direla festak, 5 edo 4 beharrean. Nik hori besterik ez egin. Ia itzuli handi bat, orduan. Hori da. Bai. Vale, Igor Gonzalezegatik badago bitxikeri bat 13 urte arte arrantzan ibilizela sutsuki. Gero izan zuela zerbait hain zuzen ere osabaren opari bat, eta hortik hasi zela. Orduan, nire galdera
Zuk noiz erabaki zenuen, txirrindulari profesionala al zenuela, edo benetan egiten zenuela txirrindulari izateko apustua? Ba, nik esango nuke afizionatu mailan bigarren urtean, eta gainera azken, orduan afizionatuta pasatze ginenean, gogoan daukat berrez ere zerotik azte ginen. Ni sensazio hori neukan behintzat, ez? Berrez ere ikasi inberdet, ez? Zergatik, ohituta zaude, zu ere adineko jendearekin edo urte bazarragoak egin korritzen, ez? Junior mailar arte. Afizionatara pasatze ginean, eta gure garaian, zeuden 26 urteko veteranoak esango dugu, ez? Eta haien ondoan, umemoko bat ginen, ez genekin ezerrez txerrindularitzaz. Pixka kanpora ateratze bat ginen, Zamora eta horrelako itzulietara, aizeak nundi jotzen zuen, abanikoak, zertzan nua. Eta, ikasi inbertzela, ez? Baina, batez ere bigarren urtean ikasketak ere, ja pixkat nik FP ikasketak egin dituen, eta, ja nahiko libratu nintzen eta, seriago jarren nintzen, ez? Eta, garaipen batzuk lortu nituen kalendarioan, baina batez ere Euskal Herriko txapelketa irabazi nuen, ez? Virgen del Oro Santuarioan, eta gainera denei irabazi nien, ez? Bai, 26 urtekoek, eta nik uste ura izan zala, momentua izan nuna, ostras, igual profesional izan lehike. Zuertu da euki genuen, Euskaltel patrozinatzaile bezala sortu zela, eta leheno aipatu dugun bezala, sei horiek pasakinen. Galdetu dezakez, alde batetik arrantza bai, bestetik amona bat ikusten da. Hau zergatik ote den. Igor González Galdeanok argi esan zuen. 1989ko buelta. Bigarren geratzen da, sailkapen nagusian, eta iristen omen da bere auzora, eta goiko amonak galdetzen omen dio. Noiz hasi behar zara benetako lan batean? Horrek mantendu omen zuen humil, Igor. Horren beste, zuk ere, ze modutan mantendu izan duzu urte luzaroz humiltasuna edo hankak lurrean? Ez dakit. Hori entzuna neukan, ez? Batez ere horrelakoan. Leheno horrelako gauzak asko entzuten ziren, ez? Agian gogoan daukate bai, ez? Neil Stephensonsen kasua ere bai, ez? Neri atentzioa gure inguruan ibiltzen zen, oihartzunen atorretako australiar bazen, garaietan exotikoa, ez? Australiakoa, zenun da hori. Eta be Australian txerrenduari izan nahi zuen, baina kami gidari ere bazen. Eta apustu egin zenuen txerrendularitzatik bere gurasoa izaten omentzien, ez? Baina zure semea bizikletan ibili, baina horregatik ordaindu dute. Eta horrelako gauzak asko entzuten ziren. Gure kasuan, ni pixka gero xeoka naiz, baina, nik uste humildasuna hori, pertsona bezala ere nola zeran, eta garaipenek ere nik uste baukatela zerikusia, nik ez ditut asko, eta horrek beti humil mantendu izan nahu, ez? Eta lau atal besterik ez dituen podcast batera etortzeak, humiltasun nik uste badela, ez? Besteren batek esan dezake, hauek zetan ari dira, eta hori ere... Niretza beintza bada, ez? Goraipatzeko behintzat. Vale, eta amaitzeko Igor Gonzálezek horrela dio, 2002 urtean, sailkapen nagusian bigarren zijoala, Armstrongen atzetik, sartu omen ziren biak batera buruz buru. Eta gogoratzen omen da, Lance Armstrongek zer trash talking delako hori, edo zenbat irain edo txantxa egin zizkion. Zuk, lehen aipatu izutan Rotxekin, benetan bazegoen, edo benetan badago, hitzaren indarra iesalditan edo... Bai, eta besteak indula esan, bakoitzaren estrategiak ere bat dira, ez? Batzutan ikustea horrelebora ez pasa, edo pixka tarpegitxarrak ere jarri edo bai, ez? Bat bazatzenean eta horrelako gauza pilo daude, ez? Eta askotan bai atzetikan kanpotik dagoenak zu baino beti ikusten dute bai, ez? Agian atzetikan arrankatzen bat dizut ere bai, gaur egun pinganioetatik erabixatu iten da, ez? Baina, Igorrek badakit, alako arazoak edo nola baita esatearen eukizituela Lansekin, ez? Baina, Lanso, lasen, bai, ez? Gurutzea egite izizunean, beraentzako zinean, ez dakit nola esan, arerioa, ez? Baina aldiz, gogoko bazituen ere berak bazekien bere ingurukoak ondo... Etxeko ateak ireki eta... Hori da. Ni nire kasuan arrela izan zen, ez? Nik taldean berarekin korritu nuen, eta nik ez daukat berarengatik inungo itxarrik izaterik, ez? Beti gainera... El vasco, inglesez, baina, beti izatez igun. Itzak dugu sakonago gero, zortzikoa izanik, Nik badukotor, galdera txeron bat. Bale, bigarrengo gauza. Datu harregarria, benetan, harritu da utzi nauena.
10 urte igaro ziren, berriz ere etapa garaipen lortzeko. 2010 urtea heldu zen, Tour de Line eta prologoko garaipena. 10 urteko itxaronaldia, eta bigarren zein izan zen, eta Wilco Kelderman. Eta Wilco Kelderman, bueno, gure azken sorta da gainera, bere garaian egin genuen... Ikusi duana. Egin genuen bigarren sorta edo... Izen zen, txirrindulariak etapa garaipen ingagabe denpora luzez joan direnak, eta... Bere izan zen, eta... Wilco Kelderman 2015-tik ezerrez iradozi gabe. Eta, gure podcast batera ere karri genuen, asmakizun gizen, eta de repente zer eta berak hori Holanda ateratzen zaite Herberetako txapelketa irabazi eta zure ezaugarria dituen txirrindulari bat. Ikusi ze taldetan dagoen dere bai, ez? Hendik uste azkenean taldeek badakitela, ez? Azkenean zertarako eta ze motatako txirrindulariak nahi dituzten, ez? Batzu dira garaipenak lortzeko eta beste batzuk eskutuko lana egiteko, ez? Agian gaur egun ikusita eta turra nola den ikusita, Nils Politek ere nik uste garaipen asko ez dituela lortuko turra honetan. Baina zenbat kilometro jango dituen aizaren kontra, hori dudarik ez, eta nik uste Wilcoren kasua antzeko zerbait dela. Honek ere erakutsi du irabazteko bakarrik heldu, berdaz? Bakarrik irabazi du, bera bakarrik helduta. Bere lehen garaipena taldearekin ertetzen bada, taldekako guztiak zituen erlojupekoak, eta hau da lehenengoa lortu duena. Ni badaukat garaipen bat, agian hola pixkat oso fuerteak zoruntzen, baina nik erlojupeko bat irabazi daukat turrean. Taldekako erlojupeko bat. Taldekako. Vale. Eta hori zuek garaipen bezala edo nola? Ez, garaipen bezala ez, baina nik balorea ematen diot, ez? Batez ere... Eta formatu zaharrean, ez? Bai, formatu zaharrean. Eta egun horretan sufritu nuena eta nola egin genuen talde bezala lojupeko ikusita, sensazioa, velozidade, sensazioa oso ondia izan zalako ere bai, ez? Eta bertan, bertako parte izatea eta gainera, egun hona euki nuen eta relebo honak eman dituen. Baina, baziren beste taldeki batzuk harrituta guztien dituzuenak, ez? Treken urtetan edo Astanaren? Astanako taldeak, ez? Talde hori nartxua... Talde hura zan Astana, Alberto Contador, Lance Armstrong, Kloden, Leheimer, Murayev, Popovic, Rast, eta ni. Eta... Goin baiako talde, ez Contador jantzita... Bai, ordurako nik uste jantzita zeukala, ez? Bai, izango nuke. Bai, eta formatu hartan bosgarrenak ematen zuen denbora, formatu zaharra edo askotan manden dizuten asan. Bai, hori da, bai. Bai, Wilcoren postasuna da, game bat galdetu behar nizuna da, zentzu horretan bigarrenari esaten diozu zerbait, zezuk orduan 33 urte zituen, beak 19, badago hor animo gazte laizter irabaziko duk, edo horrelako mezurik, edo... Wilco beti izan da, ez gaztetatik ikusten zena, txirrenduaria izango zala, baina, ni urte horretan akordatzen naiz, nik uste urte horretan turra galdu inuela, 16ak ez dira jarraian izan, urte baten eskumuturra puskatu nuen, Dofinen, hain zuzen ere, eta turra bageratu nintzen. Eta akordatzen naiz apustuan entenatulela, baina zoro baten moduan hasi nintzen entenatzen, eta hori Markel Lizarrek ondo daki gainera. Eta lasterketa hori izan zen lehenengotakoa korretu nola, eta berlojupekoa irabazi nuen, atarikoa, eta azken egunen arte, hori bilikinen, segundutan aldatzen zen lidertza, eta azken egunean, azken kilometro arte etzen erabaki. Nik uste dut, segundu berdinean edo horrelako zerbait bukatu genuela. Baina, zorionez nire aldera etorri zen. Agian tur pare bat gutxiago eta Austriako tur pare bat gehiago eta garaipen gehiago etorriko zen, zure momenturiko nea turrean izaten zen, eta maila txikiagoko lasterketak. Bai, eta beste urte batean ere izan nuen alako arritmia kasu bat, eta urte hasieran korretu gabe honitzana, eta turrera joan itzan, lasterketa gutxi korretuta, baina turrura 6. bukatu. Eta, nolabait, zerbait ere pizten da, ez? Hor, etxean zaudenean korretu gabe, eta, ez dakit, estra moduko bat edo jartzen da hor barruan, maila hobea harrapatzeko. Bai. Zentzu horretan, aipatua, Giroan badu podiuma, turrean ere 5. geratutakoa da Wilco, bere lehen garaipena prologo hau da, urrengo urtekoa.
Eta, justo galdera bada, erantzun duzuna, nola eramaten da urtea pasa, lasterketaro garai bat ikustea, eta zu ez izatea. Eta hori nik uste... erantzun nik da. bota. Baina hori txerrendularitzan asko gertatzen da. Hori, Nik uste hori galdera hori askori eta gaur egun zesanik ez. Ia beti berdinek irabazten duelako, berdinek irabazten dutelako ez. Baina, bueno, hori txerrendularitzan garaile bat dago, eta beste denak zer dira galtzaileak. Nik ez dut hola ulertzen ez. Bertotan esaten dena, azpitxapelduna ote da lehenengo Hori da. galtzailea, bai ez. Eta, gero izan dela gizon bat, txirrindulari bat, sorte txar izugarra izan duena, ze beti esan da, Wilko eroriz gero, hautsi duen seinale. Orduan, zentzu horretan zuk, sortea izan dezu lagun, erorikoekin, Bai, izan ditut eroikoak, eta ezurrak hautsi ditut. Lepausta hautsitakoa naiz, ukalondo ere bai, behatzen batzuk ere bai, eskumuturra pare bat aldiz, baina beti gerretik gora esango nuke, ez? Txerrendularietan ohikoa den bezala, ez? Azkenean, ezurra usturak hanketan izan ezkero, beti rekuperazioak eta komplikatuak dira, ez? Alde horretatik sorte duna izan ez, erorkik izan ditut, baina beti ere errez soluzionatu leikenak esango du. Korritotako 16etatik 15 bukatu dituzu. Hori da. Bai, Ez da egite Mikel Landak berdina ezin du esan. Azkenean dituzu igual, segun nola ibiltzen zaren papeletak erosten dizuzu, erosteko, baina beste atzutan parean tokatzen zaizu, eta ez da. Bai, baina gero hori urtean poderioz ikasten den gauza bate badira, nun ibili pelotoian, askotan, badakigu denok dena jarri behar duzula, eta papeletak gaude, erorikoak egoteko, kasu horretan ez dezu nahi tokatzea. Baina, gero ikasten da, alako zeigarren zentzu bat edo piste da hor barruan, noiz dagoen arriskua, veteraniak eramaten dizu hori, ez? Noiz hartu dezakezun arriskua, noiz ez, ni gogoan daukat lehenen urtean, astero erorketa bat 3 astetan 3 erorketa izan dituen. Eta baten bat handia gainera. Eta hori da, beti momentu desegokian egon zalako, edo igual ez izulako tokaten parte horretan egotea, ez? Eta, hori veteraniak asko ematen du. Bai, galdera hortik zijoan da hasi berri batentzat, hasi dela erorikoa izan duela, jetxierak Euskal Herrian ohikoak dira, nola kentzen da bildurra edo nola jarraitzen da aurre egiten pedalei? Hori, norbera nolako trebezia duen bizikleta gainean eragina dauka, hori dudari gabe. Erorketa batek izaten duenean, normalena da, gero, nalako beldur batero sortzen da, ez? Eta hori pasa behar du denborak. Eta, hori nire inguruan ere gaur lagunei de bai gertatzen zaie, eta esaten dira, nire onlasei, denbora bat pasa behar du hori astutzeko, eta hori horrela da, eta horrela gertatuko da. Horrela da, eta listo. Joko psikologikoak, eta trikimailu batzuk. Gaur egun horretarako entrenamentu jendea badago entrenatzen duena, eta... Txikitatik ikasten da hori, bai, Ni infantilletan apurtu nuen lepaustea, eta... Bai, hori da, ez. Eta ja, gero, zer ingo zu, urrengoan, sartu inberduzu, berriro ere, sartu inbizara hor. Sorte kontu puxkate badago, agian, askotan zure erruagatik ez diren erorketak izaten dira, eta kotxeak, izugarrizko erlojuak edo mozkorraldiak. Futbolariengatik entzuten dira horrelakoak, txirrindulariak xumeagoak dira. Hala ere, izan duzu inguruan kapritxo handiko txirrindularirik edo deigarririk, erosketa deigarririk egiten zuen. Ez dakit, agian, atentzioa izugarri, argi dago izan ditut taldekideak, kotxe garestiak erosi dituztenak, eta izugarriko festak egin dituenak, nik ere bai. Eta beste batzuk zaletasun erlojuetan dituztenak. Baina, ez dakit, agian futbol munduan ikusten digunerekin alderatuta, nik ustet xumeagoak edo. Ez dakit dan, ez da diru kopuru berdinak ez dira irabazten ere. Baina, agian ondo kostatutako dirua delako, ez dakit. Horrela pentsatu nahi du behintzat ez, agian, zentzuz edo, kapritxoiek, gehiago pentsatzen dira, pentsatu nahi dut. Vale, ez dut. Edo, txirrindulari baten kapritxotan gastatu ez, kotxea baino nahiago izaten dugu, ez da gizen bat bizikleta, eta
orain grabelekoa, eta igual grabelekoa Baina, bueno, taldeak alakoak usten ditu, Bai, nik uste gaur egun ja aldatu dela mentalidade hori, ez? Baina, bueno, kasu horretan, profesionalen zarenean bizikleta arazorik ez dezu egiten, ez? Horretik. grabelekoa, ziklogrosikoa eskatu ezkero talde, ziklogrosikoa esango dizu, a ber, ezer nahi duzu egin Zertarako den, baina, bueno, gaur egun grabelak eta bai industriak grabelakiko bultzatu duenagatik nik uste dut gaur egun taldeak ez dutela inongo arazorik jartzen, ez? Talde batek bizitza guztian ziklogrosa ez baduzu egin eta ez, negu honetan kapritxoka ez ziklogrosa iteko, esango dizu ez. Baina, bueno, zure gazte denboran egin baduzu eta bueno, zure urteroko prestakutzan erabili duzu, argi badiago inungo arazorik ez dizula jarriko ez. Argazkiaren arrazoia da, Wilco Kelderman ere zentzu horretan formala omen da, ez omen du kotxea ere luxuzkoa, ez dela artetzen, horrelako kontuak. Urrengo txirrindulariari egingo diogu paso, hain zuzen ere, Tyler Hamilton. 2000 garrengo urtera itzultzen gara, eta Criterium Dauphine, laugarrengo etapa, Mont Ventoux amaitzen da. Zeu, 6. izen eta sailkapen nagusiaren lidertza eskuratzen duzu. Azkenean, 2. postu batekin, Lance Armstrongen aurretik, baina Tyler Hamiltonen atzetik. Zeu oroitzapen dituzu, Dauphine hartaz eta Mont Ventoux bezalako mendatetzarraz. Oroitzapen hobi haukat, erlojopekoan, bai. Oso ona egin nulako, bai. Horregatik negon aurrean, eta oroitzapen hona haukat, Ventoux egunean ere bai. Dauphine erabiltzen genuen garaietan, ia txerrenduari guztiek turrera ondo iristeko. Agian gaur egun bai Dauphine eta Suitza artean aukeratzen du jendeak ez, baina garaietan Dauphine zen. Eta momentu bezalako mentate txar batean, gogoan dut, Xaleo Renartera iritsi ginenean, favorito guztiakan ginen, eta, errezena edo, bigarrengo parte hori datorrenean, ilargia ematen duen parte horretan, Lance gurpiletik geratu zen. Eta geratu zenean, gogoan dugu Julian Gorozpek esan zigar, geratu dala, eta benga, topera, eta, lidertza eskuratu nuen. Baina, lidertza, segundu gutxigatik, eta Hamilton eta Lance atzean izan da. Gogoan dugu urrungo egunean, holako mendatzar mendate batean, bat bestea, eta alako batean, batik juten utzi berri izan niola, eta Hamilton jarri zen liter. Hamilton, aski ezaguna sufrimenduagatik. Ikusgarria izan zen, nola, turrean klavikula bilekutan hautsi, benda jarri, eta 4. postuan bukatu zuela. Zerbait hautsita saiatu zarazu zerbait egiten, edo benetako minari segika, edo... Ez dakit, turro horretan, argi dagoena erorketa, eta golpe handia jazuela. Baina Amerikarrak dira ere bai, ez? Eta gustatzen zaila olako epikoa, eta honen dikandu da euskat, ez? Puskatuta zegoen klavikulari. Zergatik, lepauztaia puskatu duen denok esango dute, esoa eroitzen da, eta horrekin ezin dezu indarrikin. Horren bestez argazkiak ikusgarriak dira, baina... Eta fisuran bat egon liteken, eta... Bai, hori da. Eta hemen dator, harrituta eta barregura sartu zaidan momentua, izan dela dopina. Tyler Hamiltonek dopina eman zuen, baina, prentxaurrean garbi esan zuen, lehenengo kasuetakoa izan zen odol transfusioagatik. Eta oso zona handia izan zuen zergatik edo nola. Bera garbi izan zuen, dopinaren kasuan edo odol hori. Zeramala, bere amaren sabelean, bere anaia bikia hiltzelako, eta anaiaren odola jaso zuelako. Horregatik zituela... Ez dakit oso estanbolikoa, ez dakit nola esan. Argumentu oso, ez dakit, sinistekoak. Hori izan zen, prentsak asko puztu zuen gaia, baina bai epaiketak eta izan zirenean garbi geratu zen ez zela fundamentuzko argudioa eta biologikoki ere ez zela posible bere bikiari xurgapena egitea eta horren bestez. Biodol, baina behintzat aitzaki. Argi dagoena, garaioetan urte beltzak, txirrendularintzan urte beltzak izan zilala eta zorionez bai txirrenduaren aldetik, taldeen aldetik, antolakuntzen aldetik, nik ustez bide egokiak edo, behintzat nolabaiteko lege egokia jarri zirela eta bidera, onera egin duela txirrendularitzak ez. Gaur egun ere, beti sortzen dira alako dudak edo,
baina, bueno, alde urteaiekin konparatuz nik uste txirrindularitza gaur egun, oso ondo dagoela alde horretatik, ez? Presioa nabaritzen zen dena susmopean, Bai, dudarik gabe. Garaipen bakoitzaren atzean... Batez ere, kontrakoa demostratu berzelako, ez? Agian, gaur egun, alderantziz da, ez? Nola baiteko duda baldin badago, zergatik, ez? Eta argumentuak jarri berdira mai gainean. Kasu horretan, erruduna zara... Hori da, buelta eman da zegoen, ez? Eta, baina, arrazoiekin bai agian, ez? Nola baiteko, asko ikusten zirelako, eta horri dudarik ez dago. Normalean asko direnean, dena generalizatu egiten da, ez? Bai. Vale, Turgizona zara, buelta ere 12 aldiz, baina giroa hitz egin dugu, 2005 urtean korritu zenuen, hain zuzen ere, eta amaitu, beraz, 3 handiak egindakoa bazara. Zoro itzapen dituzun ere aipatu ditzazkezu, baina batez ere garailea belatza. Paolo Saboldeli. Orduan, turrau bera garaile, zuk ere amaitu da, oroitzapenak. Ez dauzkatola oso sonak, ez? Gogoan daukat, Igor Antonek egin nuela... Ez bueltatzeko, ez? Bai, hori da. Nik hitz honik baldago. Eta batez ere horregatik, ez neukalako sensazio onak inoiz maiatzean. Eguraldia ere, giroa normalean, egun batzuk beti daude, txarrak. Lurra ere gertu izaten da. Eta gogoan daukat beste oroitzapen da, Finestre lehenen urtez jarri zutela urte horretan. Finestre pasaren duen. Bai. Eta giroa ere horregatik irabazi omen zuen. Bai, gero Finestre eta gero esango nuke jaitsi eta urrongo zestien bukatu zela, eta hor jarri zela esango nuke lider. Eta hortik doa galdera, hain zuzen ere, belatzak jetxieretan zuen fama oso ona, eta Finesten gora 2 minutuko galdera zuen. Jetxieran milimetroz prestatu omen zuen, eta horrela erreskuratu omen zituen minutuak, eta horremestez hortik irazi. Jetxiera hitz aipatuta, zer dira zuretzat jetxierak, segia da gaur egun oraindik eta zaletuagoak nahiago dutela mendia egotea, esprinak ere gutxitzen doaz, eta Euskal Herriko 2024ko Euskal Herriko erorketaren ondorioz, badago Euskal Herrian jetxierak fama txarra edo mingarria. Bai, hala da, ez? Baina, gaur egungo txirrindularitzan dena hain neurtua da honean, jetxiek ere garrantzia hartzen dut argi dago. Denak zerbaitetan ona baldin bazara, zure balio bideo ezaguarri horiek, honen azaren horretan, saiatzen zera, hortik bentaja lortzen, ez? Eta, eta Sabodeli kasu horretan maixua zen, ez? Eske diferentzia izugarria zen. Geroztik ere ondira, Samuel Sánchezek ere oso ondo jaizte zuen txirrinduaria zen, eta beste askore bai, baina batez ere guztian markatzen zuen diferentzia, ez? Agian, errepide guztia dagoenean, diferentzio horiek oraindik gehiago zabaltzen dira, ez? Eta berak, bera oso maixua zen. Egia da orain ez dagoela txirrindulari bat esaten duzuna, agian Pitcock edo ikusi dugu sekulako egiten aldapan. Baina taldetik bereiztu eta ez dakita, 10-15 segunduko aldea hartu eta hori oindala urte batzuk gehiago ikusten zen. Eske nik uste tarteak aldapa gora ja egin dela eta... Hori da. Hori edo jetxeran ere arrisku gutxien hartzera doazela taldeak, hau da goraka espezialistagoak, esprinan espezialistagoak, baina jetxera alden... Bai, nik uste horti dio joala, ez? Azkenean, argi dagoena, txampona gora botatzen duzunean eta arriskuak hartzen dizunean, batzutan gehienetan zure alde etortzen da, baina batzutan gaizkia aterarik ere bai, ez? Eta arriskuak ere neurtzen dira, ez? Eta gaur egun diferentziak goraka markatzen dira eta horrelako beharrik ez dago. Musarekin konparatuz, musean azkenean nik uste jetxera badela hor dago bat. Ondo ertenez gero ondo, baina galtzeko asko. Bale, Saboldeli, garaile izan zen, eta ondoren telebistako motokazetari baita ere. Abgua edo omen zuen esaldi esanguratsua, ez dakit. Aboi. Baina frantsesez pentsatzen. Igual italiano, italiano izango. Bale. Ez dakit. Eta, kasua kasu, hau da, datua edo galdera hemen bizikleta utzi zuen, eta gaur egun Balserianako
aterpetxe bateko jabe omen da, eta handik bizi omen da. Zuk baduzu inguruan txirrindularia izandakoa gaur egun badituztenak ofizio xelebreak edo hola... Bai, bueno, euskaldunetatik hasita, leheno aipatu dugu Aitor Garmendia. Nik uste dut txirrindularitza utzi zuenetik bizikleta gainean, ez dakit irudi den bat baukat buruan, baina badakit granja bat daukala, osea, abereako ditula, eta Lorede den bat bai, eta bere ogibidea hori da. Eta guaren burura ez eskit gehiago etortzen, baina, bueno, ziur Martxo Brusegin bodega dauka. Bere gainera izen euskaldunarekin zeukan ardo botella amets izenarekin. Eta berak argaki jarri amets zeukan, bueno, bera Euskal Herriko alako kontaktua zeukan, eta beti gustatu ditzen izen bazen, gainera esanaia basekien, eta bere botellari amets jarri zion izena. Hora burura torrez ezkidan lehenengoak, Astarloak badaki termoan taberna bat baduela, Irizarrek ere goxote egia, eta bai. Vale, urrengo buelta, 2000 urtea, zure lehenengo buelta, hitz egin dugu, 23 urterekin, eta 10. postua. Horrenbesteko ezustea edo benetako sinesmena zeintzen zeneukana hasi aurretik, eta nola amaitu zenuen. Bueno, batez ere zure burua 3 astetan nola joango zen ikusteko gogoa, ez? Nik banekin eta nire inguruan bazekiten, ez? Zerbait banitzen txirrenduari erresistentean itzela, baino behin ere ez nuen beti 5 egunetako itzuliak egin izan dituen, ez? 3 asteko itzuliak behin ere ez. Eta bueno, ikusi behar da, ez, baten gorputzak nola, baina, bueno, zorionez ondo erantzun zuen. Eta nik uste dut, gainera zure kirol bizitzarekiko, lehenen egiten duzun itzuliak importantzia handia dukala. Batez ere, nik uste dut, eta gazteari gazte askori izan diot, ez? Taldean koinzitu dutenak, eta berarekin gela berdinean lo egin dudalako. Orkeizton garrantzia dukan ere ustez, lehenengo itzuli handia bukatzeak. Bai, asko ikasten delako, osea, gehien ikasko duzun urtea hori delako, ikusten delako zure gorputza noraino iritsi lehen, zenbateraino dan kapaz nekea kudeatzeko, edo jasateko, eta ikaspen asko egiten dira lehenengo urte horretan. Beraz, pausa isaz, arkatza eta papera, eta... Kriston importantzia. Kasu honetan, garailea izan zen Bejar, Salamankako herriko Roberto Eras. 4 buelta irabazi zituen, eta aipagarria argazki hau. Zergatik, ez omen zuen apenas mikrofonoaren aurrean hitz egiten. Gizon isila omen zen, naiz eta gero mendian guztiak isiltzen zituen, baina apenas hitz egiten zuena. Zentzu horretatik, zenbat esan dezakezu zuek, lasterketa aurretik, lasterketan zehar mikrofonoaren aurrean, edo zein izan da zuen erlazioa mikrofonoarekin? Bueno, ikusi behar da ere bai, asko aldatu dela, ez? Kasetaria eta txerrenduarien, edo kasetariak, prensa eta txerrenduarekiko harremana esango nezake, ez? Gaur egun, etapa aurretik ere, mikrofonak dituzu, edo, kasetaritza egiteko ere oso zabala da, ez? Eta ondoren ere bai. Garaietan beti kontaktua zegoen, ez? Beti kasetariaren aurrean zinean, eta galderak egiten zizkizun, gaur egun telefonoz, internetez, mila erara. Norberak aukeratzen zuen, ez? Eta norberaren izakerarekin garrantzia handia dauka horrek. Roberto gaur egun ere horrela da, oso oixila da, eta hitzak asko nerutzen dituen mutila da, eta nik uste horretatik dijoala, ez? Nik uste euskaldunak ere beti izan garela, ez? Biskat, kasu honetan ez da euskalduna, baina bera Euskal Herrian formatutako txerrendularia da. Beraitak inguru hauetan ez dauka gogoan, baino gaza edo elektrizitatearen enpresan baten egiten zuen lan, eta horregatik Kafe Fortaleza taldean ibilitakoa da. Miguel Madariagan afizionatu mailan eukizituen taldeetan sortutako, formatutako txerrenduaria da, eta nik okerrez banago kelmera pasa zela esango nuke. Lehenen urteak, eta gero txerrenduaria handi izan zen. Vale. Galdera, nik uste galdera erresa, txirrindulari zale edo txirrindulari batentzat, baina
Zein da, mendia, kartela nungoa da? Bejarren hori, Ez, errezagoa da, Angliru da, Angliru da, hain zuzen ere, Arritu inau, pegatin egita ez da gola jarrita. Igual hori jarri zuten eguneko, ez, iarekin egin berri dut Roberto Eras jartzearena, Bale. Vale. Hain zuzen, Angliruko kartela... Bai. Vale. Ez, hori, Angliru dago gaur egun ere, baina kasu hontan, Robertok Anglirun izugarriak egiten zituen, eta berak ere argi zioen, nire gorputzak bueltan funtzionatzen du, eta turrean ez. Orduan hori, Angliru mendatea, Sufrikarioa. Gogoan daukat, eta gainera netxean denbora asko ez dela, mai gainera etorri zen, izan zen, tema bat izan zen. Gogoan daukat, lehenengo itzuliaketan igo genuela. Eta gainera ikustera joan izen. Abuztuan, lehenago, ustailean edo. Gainera, gaur egun ere emaztearekin joan izan. Eta gogoan daukat behian egin duela, eta garaietan ez, gaur egun bezalako desarroioak. Gogoan, 53, 39, hori geneukan, eta entrenatzeko bizikletan, 23, ez dakit ba geneukan, 21 edo 23. Eta meritua garezukan, horrekin igotzea hua, zergatik. Angliru, leheno pista bazen, montanbikeekin igotzen duten, da asfaltatutako mendate bada. Fama handia hartu du oso gorra delako, ez? Eta gogoan daukat, urte haietan, taldeek altzuten egiten zutela, ez? Lehenengo aldiz igo genuen, nik uste 3 platokin igo genuela, montanbiketik hartzen ziren bielak eta platoak, zergatik gaur egun bezala ez zauden 36a, eta horrela, gero konpaka gerogo atera zen, eta komplikatu zen mekaniko entzeko nahi, etapa hori ditzen zenean aldaketa hondeak egin berri izaten zituzten gauean, urrengo gunean bizikletak preste eukitzeko. Eta gainera komplikatua zen. Kateak ere kruza hondiak inbertzitun, kontu zibili bertzen un katea bere erori gabe, gaur egun gertatzen dira olako gauza. Gaur egun txapel berezi batekin ikusten da, eta burua goala, harrigarria, baina harrigarria zen, hori da. Bai, bada mendate bat, Arafan berzala, ikusteko hor dagoen aldapa, igual telebistatik ez da inbeste... Ez du justizia egiten, ez? Baina, behin han egon bizikletan igotzen, saiatu nintzen, igo nintzela goraino, baina azken zatisa... Bai, mantxo edo... Ez, hankan lurrian. Eta etapak ikusten da, ez? Bertan ez du estrategiak eta funtzionatzen, ez? Bakoitzak bere erritmoan egin medeko esfortzu berezi egiten baituzu, gero ordaintzen dian mendate bada. Bai, eta gainera ematen du ez, baina aurreti izatoz kordal edo kobertoria edo alakoren bat igota, eta ematen du horiek txikia dira, eta txikiak ez Euskal Herriko mendatekin alderatuz, kordal bat gorla igotzea. Eta honekin kolpea. Honekin azken. Vale, eta Robertokin amaitzeko, aipatu behar, omen dela gaur egun bakarrenetakoa, bakarra ez esateagatik, Grand Tour bat irabazi, eta hortaz gain ultratrail bat ere irabazia duena. Rioxako ultratraila irabazi zuen, eta etxetik dator kirol hau ere, ze justu guk azpeitean bertatik bertara, bere anaia Miguel Eras ikusi genuen, domusa irabazten. Bai, azkenean motorra barban dago, ez? Motorra, transizio hori egin ezkero, pedala eragiten edo korrikan ikuste dut, azkenean barruko horrek funtzionatzen badu, bietan egin legela ondo, ez? Ziklokrosan dabiltzen honek azten badira Vanderpool eta Banner, azten badira orain korrika horrek ere, sekulako markak egiten. Bai, eta ikusituko, ez? Neguan erdin maratoiak edo jarrituzten entrenamentua jartzen, bizi biltzen dira, korrika dira ondo iten dutela, ez? Bueno, urrengo txirrindularia esango dut, aski ezaguna, ze ziurrenik zure lehenengo korrika lasterketak bere aurka egin zituzten erako. Etxean, nortzen hobea bizikletan, eta nork esaten zuen zela hobea. Bueno, nera naia, noski. Nera naia eta biok, gu zurbilen, auzo batean bizi ginen, eta geneukan kilometro eta piko goigora bat. Nik uste, ez dela egongo entrenamentu egun bat,
ez genuna sprint bat botatzen beti goien. Bai, Ni zaharragoan izan eta normalean, bueno, batez ere gazte denboratan da neri tokatzen zidan, baina, bueno, ziur, asko irabazi zizkidala, ez? Eta baina, bueno, askotan beti, nahi gabe ere, bukaeran beti sprinta botatzen genuen. Bai, azkenean, begira, pixkat hortiz joan, guztia alde batetik zen leial izan zela bai anaiari eta bai Euskalteleko kolorei, ze urte guztiak laranjaz egin zituen, gero nahasten altziren, jendea edo... Bea ni baino altuago da, eta bueno, morfologikoki aldak, baina, bueno, badaukago alako antz batez, arpegian, eta baina, bueno, batez ere bera altuago alako, ez, ez. Eta gero... Geitza nahi egin dagoen arazo hori, ez da. Batzutan ematen du bata eken du tapesta sartzen dutena azterketan. Ez, eta gero galdetu beharrekoa da, Josearekin entrenatzen zuen nuen, hauntxeran zundezuna, benetako entrenamentua zen edo gehiago zen anai arteko lehia bat. Ez, bueno, elkarrekin entrenatzen genuen, etxean ginenean, eta, bueno, lasterketetan ez genuen koinziditzen, bueno, bakoitza bere aldera, ez? Baina, bueno, gero ni Zarautzera joan itzen bizitzera eta ala ere elkarrekin jarraitza genuen, ez? Beti elkartzen ginen eta gero entrenamentu egin, ez? Eta, bueno, niretzako ere, eta berarentzako baietz pentsatu nahi dut, ez? Bueno, hori privilegioa da, ez? Anai bat eukitzea, lasterketa asko, bueno, normalean taldeki bat izaten duzu, baina, bueno, taldeki aparte gainera anaia baldin bada, errazago dira gauza guztiak, ez? Bai, bidaiatzeko orduan, bai... konbibentzia hori, ez? Hoteletan eta ordu asko pasatzen dira eta dena errazago da. Alde horretatik zegoen galderak, ze azkenean berak ere bere lorpenak egin zituen, hau da, Etualea de Besenjesen 2004an 3. geratu zen, iaia txampaina, eta hori, hemen ikusten da, nola, bere argazkiak. Azkeneko argazkiak kostatu zait topatzea, baina polita da, eta galdera batekin amaitu nahi dut anaiarekiko, da, hemen bai, 3. gainontzean morrontzan ibili zen, orduan, anaia zertzen nuen, Gregari hobea edo anai hobea? Anaia hobea, dudari gabe, eta gaur egunen da bai, ez? Beti, bueno, gero berak txerrendularitza utzi zuenean, eta bueno, bizitza normalera bueltatu zenean, eta gaur egunen berdin jarraitzen du, ez? Berak gehiago deitzen dit, nik berari baino. Eta ia egunero da hori. Eta bueno, beti izan da, bueno, bueno, horatzean dagoela beti, ez? Eta hori anai bezala gauza handia da, ez? Tipo handia da nera naia. Ondo erantzun da. Hemen handitasuna ere, zuk esan dezuna alturaz ere, bastare, anai zarra gainean, eta bai. Bale, jauze egingo dugu urrengora, eta hain zuzen ere da, 2023ko, oza, bai, 2023ko turra. Kaso honetan... 2023 ez. O, 2023. Bai, 2023ko turra, Lance Armstrong. Zer zen Lance Armstrong urte haietan txirrindularitzarekiko? Galdera igual, bai, motza bezain zehatza. Bai, agian, Amerikarra izan da. Bueno, zeukan historiarekiko, ez? Oza, minbizi bat gaindutako pertsona bat, eta nola baiteko, bueno, figura bat edo sortu zen ere bai, ez? Eta gero, bueno, lortu zituen gauza guzti horiekin. Bueno, nik ez dut ikusi txerrendularitzan, gaur egun ez, bueno, ikusten da Pogačarren inguruan jende asko da bilela, ez? Baina, bueno, agian beha izan zen lehenengo tarikoa, bai marketingeko jendea, ez dakit, nola baiteko... izar baten inguruan behar diren jende guzti hori lehenengo aldi txerrendularitza ekarri zuen tipoa, ez? Eta, bueno, batzutan agian ematen zuen prentxarekiko eta jendearekiko oso, ez dakit, nola baiteko, ogro edo moduko bat zela, ez? Baina, bueno, leheno daipatu dut, ez? Ni berarekin bizitu nuena taldean eta nerekiko nolai bere konportamentua nola izan zen, nik ez daukat bere kontra ezer esateko, ez. Baina, bueno, ulertu lezaket ere, ez. Bueno, bai, prensari batzutan nola tratatzen zion, baina, bueno, aurretik ere segurazki zerbait egon zela, ez. Bera hola erreakzionatzeko, ez. Eta, bueno, eta batzutan txerrenduarekin ere, bai, ikusi gu galdean oren kasua. Baina, bueno, gerora ere, beste txerrendure batzukin egituen gauzak nik usteet
txalotzeko mokoa direla, ez? Hor, Jan Urretx ikusten dugu, eta bueno, denok ezagutu ditugu Jan Urretxen ordu bajuak edo esan genezake ez, eta bueno, berarekin nola jokatu duen, eta nola berreskuratu duen gizon hori bizitzarako, bueno, nik uste dut txalotzeko mokoa dela, ez? Bai. Nik banuen hor galdera bat, ez? Deno dakigun nola bukatu zen Armstrongena eta dopinaren kasua, eta haian bada, ez? Kirol munduan egon den nola baita zetaren iruzurrik handien bezala pasatu da, ez? Historiara, baina bera leian zegoen garaian, gaur egunekoekin alderatzea oso zaila da, baina turrera erakarriko zuen jendea, 80 margarren hamarkadan, baino jende gehiago ez dakit nabaritu dute zenuen turrean. Ez dakit jendeak miresmena edo beraz txirrindularitzan nahi zenen bazeuden, ja, zurrumurruak. Eta ez dakit jendeak miresmenez edo denetik zegoen pixkat bere aurka zeudenak eta bere oso alde zeudenak. Ez dakit horri... Baina, bueno, honi nik uste dut gaur egun bai Tadeirekin, agian beha, bueno, publikoakiko badauka konektatzeko erraztasun bat, ez? Agian Lansek ez zeukana, ez? Eta, bueno, agian hor alderaketa bat egon liteke. Baina, bueno, Lansekin nik gogoan daukat, autobusera igo eta batzutan sartu eta impactatu egin zuen. Igual Robbie Williams aurkitzen zenuen autobusean, kartze zituen bere lagunak zituen Hollywoodeko izarrak eta nolabait bikote bezala Sheryl Crow kantaria izan zuen, eta autobusan zinen erdibiluzik, eta igotzen zen angora, ez? Eta, bueno, nolabaiteko Hollywood moduko garaiak ere bizin zan genituen hor. Baina, bueno, ez dakit nola jo nahi zenean urrutira, ez? Baina, bueno, nik uste dut... bazegoen aholako puntu bat ez, baina, bueno, agian Amerikarra izan da, eta, bueno, sortu zen nolabaiteko figura bat esan dudan bezala, ez? Eta dena irabazten zuena, eta badukagu alako joera bate, bai, ez? Batek dena irabazten diren, nahi dugu kontra itea, eta zerbait ezberdin ikusi, ez? Eta gaur egun ere Pogačarren gertatzen da, ez? Bueno, hain errez irabazten du, baina ez dakik gehiagi da, alako eztabaide bat sortzen da, ez? Guaidez, Aimar, izan ginen Milan Sanremo bertan. Poion eta oroitzapena baditut, aurreko asteetan ere zen, Pogačar izango da gai hor irabazteko. Ziurtzat ematen dezu beste guztietan, baina bai horrez, eta horregatik azkenean jendea zaletzen da, eta... Hori da nik uste aldareketa nagusia. Dena ipatu zu, bueno, Armstrongek irabazten zuena turra zen. Hori da. Gero 1000 lasterketa zen, eta berari bostakola, edo turra zen bere helburua, eta turrerako... Norbera nola den. Bere entrenamentu eta trikimailuak. Hori da, ez. Norbera nolakoa den nik uste garrantzia honde gaukala, ez. Eta, bueno, eta deiekin, eta gaina gora ipatzeko da, ez. Eta bezalako bat gero bizikletatik kanpora nolakoa den, nik txalotzen dut, ez. Berak, ordu asko jarri behar ditu txerrendularitzatik kanpoa, bai denen gustora egiten, geratu, sinatu, umetxoari bidoia eman, denok ikusi ditugu irudiak, ez? Ia mexikarra adoptatu dute. Del Tororekin euki zuen detaiagatik, eta gero, rodilloan zebilenean bandera hartu, eta konektatzeko balida bideo horiek ere baditu, eta nik uste dut, denon gogoko etortzen dela, ez? Bai, gira, turratxasi, eta azkenean beste guztia ipatu du, hau zen, goratzen naizela, edo irakurri du behintzat, ze jaiotan nengoen, baina urte gutxi nituen, 2002an. Hori, zoroa izan zela, zeren txakur bat, tartean erorikoak, gero beroa ere esan duguna, 40 gradutik gora, eta hor ikusten dena. Aimar Zubeldia 5., Iban Maio 6., eta lehenengo, hori, Lance Armstrong, baina guzti honekin. Bai, eta gainera nagian gehiena kostatu zitzaion turra izan zen, ez? Eta gainera gero Luzardieneko etapa hori, ez? Abitu elementuko publikoak zeukon batekin trabatu zen, Iban bere gainera erori zen, poltzatxuri hori itxoin intzitzaion, konbila artean, pixka bat, azkenean urritxekin nahi zen, tur hori disputatzen, eta baina ordura arte hortxe zeuden, segundu gutxitan, eta etapa horretan erabaki zen, gero 40 segundu inguru atera zizkion,
iritsi zen proto erasora jo zuen, eta bueno, bere iritsi zen. Baina, bueno, hola, tur bero izan zen, aurten aipatzen ari gara kiston beroan. Bosgarren amaitu zen. Idatzita du, 40 gradu inguruko. Gogoan dauka gau batzuk, burua terrazatik kanpora, gelatik kanpora ateratea egin nuan lalo. Osea, turrean, hotel batzuk, gaur egun nik uste topetuko zela, baina, garaietan aireko gikitu bat zegoen hotel guztietan. Eta bosgarren izateko arrazoiak, Paris prologan 3. Eta Auxereo, Atrez, Domainez, hortan ere 3. Bai, eta hor gainera irabasteko hankak izan dituen, ez? Gogoan daukat erlojepekoa eta urrungo eguna batzutan komplikatu izaten da, urrungo eguna ere bai, hankak arraro somatzen dituzulako, eta Kalosatek irabazi zuen etapa gura, aurreko mendatean, baina, bueno, urretxe bakarrik izan nuen, ez? Talde nagusitik aurretik, eta, gertu ikusi nuen burua horrero, bai. Hor badu galde bat, ez da buztiko zaren, hor zazpitur garaierik gabe ageri dira. Ez da gizu zeren aldekoa zaren hor garaipena bigarrenari askotan normalki, alako kasutan, bigarrenak du garaipena, kasunetan utzik daude. Hor ikusten dugu, ez? Euskal Herriak garaipenen bat edo belokiren garaipenen bat izango luke, kasu horretan, bigarrenari emango baliote. Nik beti esaten dut, historian ez da gertatu hori bakar ikusten dira utxuneak, ez? Eta nire kasuan 5. dago ere bai. Osea, benetan kenduta baldin bago bat aurrerago, eta nik beti 5. zan den, nik usteetara. Beti erantzun da dago. Badago horrez, bai, bere izena ez dago, baina utxunearekin bere presentzia mundu guztiak nabari du, ez? Hori da. Bai, ia jarri dute podiumetik 40 segundura zu, eta ez esan dakoa, berez 5. zinen, eta hori ana. Bale, salto egiten dugu, 2003-tik 2009-ra. Astana, aipatu dugu, hasieran, eta hor ikusten da, Aimar Zubeldia, Lance Armstrong, eta garaile Alberto Contador. Non, mikrofon aurrean, zuk ere esaten dezun. Nik taldearentzat egiten dut lan, baina Alberto Contador ikusten dut Lance Armstrong baino. Eta dudarik gabe, guk taldean ikuste genulako. Gainera hori izan zen, urte hori izan zen, Lance bueltatu zen urtea. Urte bat edo bi, erretiratu ondoren. Eta gainera nik sinatu nuenean, Johan Brunelen taldea zen hori, ni sinatu nuenean, Lancek oraindik ez zuen azalera eman edo anuntziatu itzuli egiten zela. Nik baneukan ilusioa Johan Brunelen talde batean egoteko, aukera sordatu zen, eta hor Alberto eta Albertorekin erlazio ona neukan, eta horrela atera zen. Baina, nik uste dut txerrenduariok argi neukan, Alberto hankaobeak zituela turro horretan, bai erlojupekoan ikusi denolako, baina gero talde bezala pentsatu behar da ere bai. Albertok erabaki txarrak ere hartu zituen turro horretan, eztabaidak izan genituen autobusean. Importantena zen, bai Alberto eta albalimazen gehiago ere ukitzea podiunean. Gogoan daukat, Klodenek ere lan asko egin zuela, ez? Bera egintzako, ez? Azken gizona zen. Eta etapa irabasteko aukera izan zuen, gainera esango nuke Morzinen bukatzen zena, eta Albertok erabaki bat hartu zuen, bosi joazen talde batean, erasoa jo zuen, eslekanaiak joan ziren berarekin, eta geratu zen bakarra Kloden izan zen. Taldekide bat geratu zen bere erasoan. Erabaki horiek esan nahi dut, ez? Baina, garrantzitsua da, urte horretan, lehenen eta 3. Taldekako erlojepeko irabazi nuen, Albertorekin 3 etapa. Baina, ustaiak 6an, talde bestela pentsatzea esan duzu, eta nire uste apalean bintzatzuk etzen nuen pentsatu. Zeren, Kontadorrek irabaziarren, Cavendishek irabazi zuen etapa batean, Kontador atzean geratu zen, eta horri ikusten deguna da, Aimar bera, abanikoan, aurrean, Lance Armstrongegatik tiraka. Lance sartu zen eta Popovic sartu zen bai. Baina, horrek eragine izan zuen gero Lance podiunean egoteko. Albertuk berdin irabazi zuen. Ke onerat. Baina, tur hasiera zen,
Baina, bueno, ez dakizuena da, nik, gaur egun inglesanek ondo egiten dut, baina garai hartan ez hain ondo. Ados? Popoitxek erdaraz egiten zuen, eta 2, 3 edo 4 aldiz galdetu benetan tira berdeula. Esan nahi ziur, osea, lehenen unean ez ginen pasatzen, baina, bueno, gero momentu batean ja tarte egin zenen, erabaki zen, baina nik 3 edo 4 aldiz galdetu nien Popovitxi, esan benetan ondo tira berdan, edo azkenean dudak baituzu segituan ikuste da ez, baina Alberto ez dago, Alberto da gure lidera, hemen ez dago. Horretik, bai. Horrelako kasuak. Bai, horrekin da, azkenean da turro horren gatik. Eta kasetariei nolabaiteko morbo bat eta sortzen zion, ez? Garai hartan ez, nolabaiteko gauza jakin nahi hori, ez? Zari da gertatzen aztana. Eta 1000 aldiz galdetu diatea autobusean izan ziren gauzak, eta eta muturrekoak eta dena ontziala, horrelako ikusi. Baina, azkenean... Real Madriden bezala, hori da, ez horretatik bizi gara, eta, zerbait, berezia o diferentea nahi dugu de bai, eta Bentzazuk ezen esan Armstrong bueltatze da, eta aztana ezen esan, turra polita zetorrek, bentzate, alako zenbat burutik pasa, bentzate. Ja, baina, azkenean, bitxerrenduari handi, bilak karakter oso gorrekoak, gainera asko txokatze zutenak, eta bat zan goraka zetorren gazte bat, eta bestea, esango nezake, bukaeran edo zehona, eta azkenean, bakoitzak ere bai hori onartzea ez da erreza, ez? Eta gazteak beti dauka alako desparpajo bat, eta zarrak nahi du alako jerarkia hori mantendu ere bai, eta... Bai, bitu, azkeneko txirrindulari salto egin aurretik, galdera nahi duten egin da, zer da berez bi oiar izatea taldean, edo nola dijoaz negoziak eta horiek talde barruan edo autobusan, nola joaten ziren momentu horiek? Argi dagoena da, hori direktoren edo direktoren lana da, ez? Beraiek esaten dutena edo beraiek egiten duten planera alden ondoen eraman behar da. Argi dagoena da, beraiek ere, oiarrek ere hitz egiten dutela ze horietan. Baina, gero hitz egiten dena, lasterketan erori horrela joan behar du, ezin da zerbait ezberdina egin, ez? Arau batzuk argi daude. Baina, nik ulertu dezakete baten jarrerak aldatzeak, ez? Hasieran, zu ikusten zera indartsuena, baina lehenengo astean ikusten dituzu gauza batzuk egiten nahi direla, agian zuretzako ez diralanak onak, ez? Eta urduri jartzea normala da. Eta baina, importantea da bukaeran helburu horiek lortu ahal izatea. Bidea, aldan ondoen eraman behar da. Azkenean txirrindulariek badute bere hitza, ez? Azkenean desadostasunak egun daitezke. Bai, erreza da, txirrindularitzan, zuk hemen aginduak hemen dijatzen. Dena eroritzen zaigu, ez? Bai, a ber, nik kadetetan lortu duen kopa bakarra, eta hau hola botatzen dut premizian, izan zen, entrenatzailearekin izan dako, esan ez nion, azerre alde baten ondorioz. 3 ginen kadetetan, 2. mailan, 2. urtean, 2 esan arraseteko lasterketan tarteko helmuga borrokatu behar zela, beste 2 esan, niri ez, eta hor, esan Oain bai. Tarteko helmugan nik eraman nauen, eta beste izerrez ez dut irabazi. Eta azkenean behortik bezortzen dira, ez? Txirrindulariak bere kabuz. Direktore batek, estrategia montatu behar du, baina gehien bat, eta batez ere World Tour taldetan pertsona kudeatu behar ditu. Azkenean, enpresa bat daukan jabe baten, nagusi baten kasu berdina da, ez? Pertsonen kudeak, eta hori da mundu honetan dagoen gauzik zailena. Eta hori alden ondoen egitean da sekretua. Eta, jauz egingo dugu, azkeneko txirrindulari. Eta, 4. nahi izen bada, 8. ere gertuko bat. Markel Irizar. Orduan, aipatu nahi dut, 2011 urtea. Andaluziako itzulia irabazi zuen. Eta hemen, goienak, badu titular polit bat, nire zuzentzaiak egin dago, eta botako Sergio Azkaetek, prisak esan zioten, albiste egin behar zuela, Andaluziako itzulia irabazi zuela, segundu bategatik edo irabazi zuen, ez dakit nola, eta jarri zuen, Markel Irizar, punto suspensivos, ole. Ole. Eta hori da titularra eta bilatu eskero hor dago. Hor da.
zu 8. baina galdera da gehiago, Lelena, oroitzapenez harago, zer nolako poza da lagunaren poza? Edo nola ikusten da, edo nola bizitzen da bertatik lagun bat horrelako ondo ikustea? Bai, oso gogoan daukat, gainera lojopekoan bigarren okerrez nago gintzun, eta bueno, diferentzio horiekin jokatu genuen, ez? Gero, Andaluziko itzulia nola zeon, diseinatuta direktore ikusuten, bueno, Markelek garaipena lortu zezakela, eta bigarren gogunean lortu genuen lehenen zegoen atzean ustea, eta gero eutxin gehin nion, ez? Azken momentura arte hor tensioa egon zen, azken egunean ere bazaudelako, alako zailtasunak ez, Markelen ezagorreak ikusita, baina, lortu genuen, eta posakiztona ez. Ikusten duzulako, bai, niretzako ere egin zitulako, ez? Berak, lanen morrontza lanak, eta batez ere talderekin, eta ez urtea askotan, ez? Eta, berarekin, nera nahiakin ordu asko konpartu ditu, baina, Markelekin ere bai, ez? Eta beti izan dut broma moduan, nire emastearekin egin ditut lo gehien, gela batean, baina, bigarrena Markel da. O ezberdinan. Baina Markelekin da, ez, ordu asko konpartitu dugu, eta, horrelako garaipen lortzea Markelentzako badakit oso garrantzitsua izan zala, eta igual berantzako ere bai, deskarga bat moduan ere bai, ez? Azkenean, bai, beti lanean eta hori, eta baina, zure eguna noiz da, eta bere tokatu zen bere eguna hori izan, eta ondo kudeatu zuen eta lortu zuen, ez? Eta hori polita da. Inguruko bati hori gertatzea polita da, eta supertako bertan lehen linean egotea eta hori bizitza oso polita da. Bai, zentzu horretan, hori, ikusi ditut baita bideoak, bere omenaldian parte hartzen dueten medekoa. Eta bideo horretatik, azkenean, pelotoian, Alberto Contadorrek garbi zeuka, Markelen ez izena, Euskadi Irratia, eta Lance Armstrong edo ezakit bat ematek ere, Basque Radio deitzen omen zion. Bai. Eta gero, bideoa ez dut aurkitu, baina jakin omen da, La Bambarekin ere, erakustaldiak eman dituela. Taldetan da ere sortzen dira, ez, eta azkenean, badaude pelotean, gaur egun oso gutxi, baina gure garaien bazaude momentuak, non kamarekin edo, ez dakit, jolasean, eta Markel zerbait badakigu, hitz jarri handia bukala, berak badaki, hori da garrantzitsuena, eta taldean ere berri esaten dira, ez, horrelako jendea, momentu bajuak asko daude, eta horrelako jendeak laguntzen du, ez, taldearen animoa gora etortzen, eta ez baita bakarrik talde batean pedalak ematea, ez? Ordu asko bizitzen gera elkarrekin, eta bakoitzak bere rola jokatu behar du, ez? Bai, eta galdera ere, Markel ikusita zentzu horretatik doa. Azkenean 22 urterekin minbizia izan zuen, gero garbi esan zuen nahiago zuela aita hon bezala ezagutaraztea, 20 monumentu irabaztea baino, horrelakoak bota zituen, eta zer erakutsi dizu berez Markelek urte hauetan? Ez, batez ere horrelako gauzak, ez? Gogoan daukat Markelekin eta berei askotan esan diot hori bai, ez? Minbizia pasa zuen une horretan, ez? Markel adinagatik nire nahiarekin gertuago dago, ez? Urte bateko diferentzia daukatela, eta nik baneukan orduan ez neukan nik kontaktu asko Markelekin, ez? Adinean, kategorietan ez genulako koinziditzen, eta horioko igotzen akordatzen naiz, behin, neguan, orduan kasko gare ibiltzen ginen, eta txapelarekin ikusi nola ez, baina Markeli ezagon arazuekin abiltzen, eta orain zidan, eta hilerik gabe zeon. Baina, tipoa biziketan zebilen, ez? Azkenean bere momentua zanez, indargarrakin ikuste zanen errepidera ateratzen zanez. Eta Markelek bazeukan amets bat, txerrendulari profesionalizatea, hori lortu zuen, eta lortu baino gehiago, ez? Ikusi zen bat urtein zituen. Eta atzean daukan guztia, ez? Ibilbide oparua, eta gaur egun ere bai hor dabil, ez? Munduan sartuta, gaztei erakusten, eta zerbaitegatik da hori, ez? Beraren gan, doai horiek ikusi zituztelako, ez? Edo horrek ez du balio ere bai
paper hori betetzeko eta Markel hor dabil. Ez da bakarrik guk hemendik goraipatzea Aupa Markel, baizik ere Trek berak ere omenaldiekin, bizikletarekin, izan zituen. Euskal Herriko Nils Polit. Asko aipatzen ditugu Tim de Klerk, Polit eta olakoak, irizar hori izan da. Baina historian asko gertatu da, eta gaur egun ere bai. Batez ere gure sasoian, talde handiek ia denek zeukaten euskaldunen bat beraien plantillan. Ez dakit beti izan dira ondo ikusiak, edo langile... Johan Cruyffek ere esaten zuen, nahi bat zenuen liga bat irabazi, euskaldun bat izan behartzen nuela, disiplinagatik edo izaeragatik. Txerrendularitzan hori askotan errepikatu da. Bai. Begira, primeran etortzen zait, ja maitzera goaz eta euskaldunak aipatu dituzu, Euskal Herria, eta nola ez, hau nahi nuka aipatu, bukaera bat emateko. Hain zuzen ere da, egunerokotasunean euskeraz bizi garen ontzat, beti izan da pozgarria, arpegi ezagunak, bai euskararen aldeko keinuak, hitzak egitea, bai korrikoan lekukoa eramanez, bai kopa irabazi eta hitzaldiak euskeraz eramanez, gure kasuan zuei ikusi izan zaituztegu, bizikletan euskara 7 itsasoetan zehar zabaltzen. Orduan galdera da, azken aldian, euskarafoboak edo euskararen kontra hainbeste ekintza dauden honetan, zer izan da zuentzako euskara, nola zabaldu duzu lau haizetara euskara edo... Batez ere, harrotasunez erakutsi du nungoa garen, eta saiatu gara, batez ere kanpoko taldetan ibili ganean, nondik gatozen, nolakoa garen, gure historia nolakoa den, eta naturaltasunez adierazten, ez? Eta nik uste jendeak hori ulertu duela, ez? Eta bueno, harrotasunez ibili gara hortatik. Bentajak edo izan ditugu, ez? Euskara erabiltzagatik, gogoan daukat turrera joaten hasi ginenean pinganilloak basauden, eta garai hartan, eta gaur egun ere bai, nahi baldin bada, beste taldeen estrategia entzuteko, basauden nola baiteko, pintxatu egiten ziren, ez? Eta ingelesez edo erdera utxean aritzen bazinen denak ulertzen zuten. Julianekin euskeraz egiten dituen, aldaketa edo gauza asko, agindu asko euskeraz. Inorrek ez zuentutik ulertzen, bentaja ere bazen, ez? Eta hori gustatu izan du zait beti. Berazoa joko diat, eta... Aipatu, altzanean, eta baina batez ere lehen aipatu duen guztia, ez? Nik uste dut gure aletxoa jarri dugula alde hortatik, Euskaldunan hor garen adierazten, badukagula gure hizkuntza, eta saiatu hori mundu zabalean zabaltzen. Bai, eta horrela, izan da dila urte luzetan, euskararen txantxangorria bintzat egan egin dezan, eta nik nire partetik besterik ez. Hori izan da, ez? Guztia nahiko, luze, gure podcasten erara, luze, gustatzen zaigu berba egitea. Eskerrik asko hemen egoteatik, azken galdera bat egin nahi dizut, nor nahi duzu hemen gonbidatu gisa ikusi, ze aurrekotan ez du podcastetan bota, baina ideia bezala guk ere apuntatzen joateko, ez? Orain hola ototzean saila egiten zait, baina nik bai nahi dizuetela esan, jarraitzeko horrela, leheno daipatu dugu, euskeraz nik uste dute holako kontenidoak edo nahi duzun bezala beharrezkoak dirala, eta baneukan zuen berri, baina, zuen deia gustora jaso nuen eta jarraitzeko horrela, ez? Nik uste dut gainera, ez duzutela txerrendularitza ikutzen bakarrikan txerrendulari utxekin, edo, txerrendularitza oso zabala da. Baina, agian urrongo aukera edo ideia moduan, aipatu dugu txerrendulari asko daudela mundu zabalean, talde handietan, baino staff barruan ere, bai masaialari, bai prestatzaile, asko ditugu, zuzendari bezala asko daukagu. Horrelakoren bat nik uste dut ideia bezala, polita izan. Bide horretatik jorratzea. Bai, buruan daukagu hori ere, bai, danetik ideiak mordoak, eta hasi berri garen honetan izenak ugari daude alde horretatik orduan. Aimar, eskerrik asko hemen egoteatik, eta entzulei ere norbait podcastaren puntu honetara iritsi bada, eskerrik asko, benetan eskertan dugu gure podcastak horrela jarraitzea,
Eta bueno, urrengoan ikusiko gara, udatik bueltan segurazki ez, atzedentxo bat hartuko du bada. Bai, badago asmoa kanpora joateko, badago gure oporra, merezitako oporrak hartzeko, eta ez, besterik ez, nire partetzea ere eskerrik asko bai Aimarri, bai Koldori, eta Goienari ere.